Pitro, zendako Pitro, Jean Pitro, Joaini Pitro, behaz. Nahitez, Pitro erreferentzia bada. Militante zahartzen, zahartuak direnen ahotan entzun dugu hainitz gizon horren izena. Nahi hala edo hola. Ahanztekotan zen gizon hori, eta behaz joan den urtean, edo dila 2 urte bai mentuaz? Joan den urtean zen? Joan den urtean, ba. Haustin denak, behaz... Dila urte bete. Dila urte bete, ara. Eta bere biografia, behaz, bildu zuen, liburu hontan, biografia gizako bat, bere ekintzak eta engaiamenduak eta ulertzeko manera. Eta ere, bigarren parte bat bada, kasik lehen abezain ludia, deitzen dena Cercle Jeune Agriculteur, da, Rapport Montagne, ataratzeko kantonamenduko. Mila behatzen terioten eta bian Pitro ministro, edo Pisani, Edgar Pisani ministroa gintzelaik eta bisitazunat, behaz ataratzeko gazte handanatek egin zuen txosten bat, presentatzeko eta kantonamenduko laborantza. Eta behaz hori ene ustez izan da Pitroren ibilbidean jarri nagusi bat, edo muga edo zedari nagusi bat, ezen horrek markatu du bere ibilbide militantea, eta hor agertu zen mendiko laborantzaren miseria, mendiko biziaren eta mendiko laborantzaren miseria. Gero jenik dira. Gero jenik aipatuko dugu xereki. Labakarrik eraituko liburu honetan biziki interesanta da Austinek induen partea. Ere biziki interesanta da, eta Pitro idatzia baita parte logi hori. Eta hori ikusten da gizon horren zinezko izpiritia, xorostasuna, eta ez dakindik ikuspegi nola erremer da. Aintzinakor edo, Xorotxa. Borrokaria eta hainiz gauza. Eta inteligentzia aparte bat ere. Eta behazara, liburu hau bada, eta geroztik, gu pentsatu ginen, hori aipatu ginen, behar balio zukela, mentuaz, bada beste gauza bat ere, beti jendia ari baita lanean, sinurria bezala, behaz, aste untan edo beste astean agertuko da, Pello Zubiria argiako hor dugu, eta agertzen dute, behaz, egun horotan, Pitrori buruzko behau, monografiko hau, eta 12 hori aldeko gauza bat, eta hori ikusten dira, liburian agertzen diren gauzak, beste gauza batzu ere, geroztik landu edo beste nunbait ere agertu zirenak dira edo bestalde berak bilduak han eta hemen lekukotasunetarik. Odean, hori guzia bada eta izanen da ere unidatxikola internetan, behaz hementik gaintzina ikusten alko ziena edo beste astetik gaintzina, ez bedi xuxen noizu egiten alda. Elduen astetik gaintzina. Elduen astetik. Esan, horiek hor direla libroki hartzeko, beraz ez utzio? Ara, hori ere. Fotokopietan egina da, imprimeria sartu eitzin, behaz baitu petxo batzuk, hainbeste lan egin horren zueko izuzio, berean, eraman. Aztekin bat duera botatzeko. Hau ere gauazko lana da behaz. Gauzko hainiz solas izanen den bezala. Hartzeko dira, eta irakurtzeko ere. Eta interneten izanen da, behaz unidatxikola, esikatzen mauzie Pitro, Jean Pitro edo Joaini Pitro edo Lagun edo atzemain duzie, gune hartan, ere unidatxikola, berak hemen sartu ez ditien, hainiz lekukotasun, gaur hemen mitzatuko direnenak ere, izanen dira, lan bat dobleak aldin behiteo, memoria lehenik harrotzia, bigarrenik albazuten iskiatzia gauza atzo, eta gaur erraitia. Haniz, sofriaz ditu gaixoak. Eta, behaz unidatxikola izain dira, hauenak eta ere hango dema edo beste jende batzuinak ere. Lekukotasunak, behaz. Gauza egiten nahi da, eta guk ere hori nahi ginuen puskat, analizia, jende baten analizia izan beharrian, nahio ginen, jende anitzen esperientziatik partitu, batetik lekukoa baitira, ono, eta hor direno behar dugula baliatu. Jo, biztan da, lekukoa bere esperientziatik mintzo da, eta mintzo da bere buriaz, gaiaz bezan bat, denbora beha, bada erisko hori mintzaditen berenaz, Pitroinaz beno gio, hori bada beti, nahi eta ez, idia da, mozaika baten osatzia ere, denen artean, Pitrorekin bizi izan dituzten esperientziak, bakotxa bere moldian, presentatuko ditut gero, eta presentatuko dute beren buria ere, Pitroren alderdi difen batzure unki dituztela, edo bere militantzia, edo bere biziko epoka desberdinetan, ibili direla ere, Pitrorekin. Eta hori ikuskat, ukaiteko ere, ikuspegi anitz bat.
bere bizi, borroka, engaiamendu eta pentsamenduaren ingurian edo zek mugiazten zuen, hainbeste. Hara, eta biztan dena, bazizte ziek ere, hemen, Pitro ezagutu duzuenak, edo Pitro kugutzatu duzienak, eta ziek ere hitza okain duziek gaur, alainan, mozaika horren ono gehiago osatzeko. Hauena da peskatxuien bizteko gauza bezala, eta gero denen artean txegitzen halko dugu. Hara, ebe odean hitza main du behala, doidia presentatzen ditut segidan, behaz, pelle errezarra hauzekoa sortzeaz, gehiago egin du berak, Pitro gazte-gaztetik ezagutu du, amada joan aintzin, eta onduan ere. Jean-Michel Arluxiat duzu nahitzekoa, eta berak ezagutu du Anket montainen inguruan, eta gero Azam elkartea sortzean parte hartu, antzen, eta antik aintzina. Austinek behaz presentatuko dauku gaur biografia labur bat, hortik hasiko gira mentoaz, puskat etapa handienak ulertzeko lehenik, eta gero bakotxak ilustratuko ditu. Jojo Etxeban da gazte-gaztetik eta beti izan dena Pitroren bide lagun eta borroka lagun. Eta behaz, berak ere ekarriko du bere ezautzain berri. Eta Dominika Bidegarai, objektor de conscience, behaz, kontzientzia eragozle zen Pitroren azken urte eta azken egunean funtsian antzen. Eta behaz, eskualdun bakarretaik ere, erran behar da. Kontzientzia eragozle eskualdun Citroen denboran, frantsasak bazien gehiago eta eskuaraz akienik. Hori baita gure zera, eskuaraz itea garko gaua, bestiak bezala, eta ara. Behaz, horiek denak mintzatuko zaizkigu, eta mentoaz hasteko Jojori galdenen diot, puskat, Joaine Pitro, ze gizon zen, nola ezagutu duk edo... Nik Joaine Ervin eraitan dut, zen txin izan hala behita. Beti gugun hala behatu dut. Nei sibiotaz mintzatuko nintzaitzi ezen eta ez behitakit beste gira mintzatzen. Eta sibiotaz da txikin nik zen. Joaine ezagutu da ikan Isiaseiko bilkioa bagunin ataratzen, mila bedatzen eta hiuton hoian urietan zen, harbatzen maniz. Bazen bilkioa bat eta ordinko moniera apesa Julia behitzen, hua zen Tomas Otsobatx turi Johaine Erbinen aizo. Eta hainu huetan bahargunin fu bazkai bat egin. Eta basabiko lau aizo maite gaztek gatzatu zeita den Johaine Erbinen ikustea juiteko. Heik bazakien bai zer gatzatzen ziren. Niken akien nuai juitan nintzen. Eta nula etan duzkaz naif. Enuxen bai. Hale uste nine bi hale nurlaitzela. Eta juiten ezaren Erbinila. Zea dinien? Hoita urte. Eta juiten ezaren Erbinila. Etzen bidego donatoik, harritan gaintik eta motokin halbezala. Etxea etzen ez, eta raitan eta de, bomna hantxe duzu Joaine, duzu eta koltate zerrado baten egiten. Haban oso, egin hunun, eta horran zu ikustea hor, eta harko seko hiz. Nik hori nartinoen akin nur zen bazen ez epide Joaine Erbini, haik ezagutzen nundino. Eta raitan deio, nula kimitatzen ginen, mazkai horta. Geraitan behi, manejera duzie baiziek, kistiek. Asekan eta kalakan, bai, hartan huntzi die. Gio zerbaiten egiten, nik uste kimitien iketez musa batzari hunan ekila. Horatuko dira? Bai, etzen nahi dia hantik. Hori ni gaitzituik, eta oskituik franko. Erneon bombena nik kimiti egin daizut, hara beninga tua, jitan zia nahi bazia, despazia nahi egoiten zia. Egiten duzu nahi duzu bezala. Hara, eskutxutuiko nien, txekiten nahi. Omena inestazu nahi duzu bezala, eta ni banuo. Txe? Eta geho, igantiekin bazkaian, hua mahain biuetetan zen, eta ni beste bioen bena, saitxetik, enin elheran egin hartan. Eta geho hartailan da deumo busieten buin, jakinazten daita, han izan ez hain etxea egiten.
ordinko, ene sabereko min, bihotzeko min igani benin, erreneon baietz, eta ordin zen, aipatu zeitan, anketa horren lehen ikerketa hoi. Eta lehen zenin entzuten, ikerketa baten egiten, eta beste jentei jakasten, jaketeko bazenez txusintzeko gaiza, ea untzatzen ez oro, bai ala ez. Eta ados ginenez ala ez. Hoi, nintzeko entzun lehen. Eta haren hoi gantzeitan, eta nik beste izpahioa dizkidei prestatu nahen, hola ezagutzen egin joan. Eta geho, seida kiamandu hola, eta handigan da, hitzeko mespeago lartino. Ostegio bat azila, eta nik aste hartikin narratzen hanginen emaztikin. Eta niri bat gynin, behar gynila xendaz kambiatu, gue familiak ahazten gentila eta militantismoa gainin hartzen zaikula. Behar karetzen zin bezala, tresna, Laneko da. tresna guzagitzen zaikula. Nausitu zela. Bai. Tresna zela helbuia eta ez kontra jo. Helbuia ez. Hortan txiko mementoko, gero. Berriz egin gira. Otsa, bilesker. Zozo. Austinek egin du. Bai, nik labur eginen dut, zen hanbeste gauza badak ondatzeko pitrotaz, lehenik, beldurniz galtzeaz, eta ene ondoko jendeok denek nibano hobeki, ezagutu dute pitro, eta uste dut beren lekukotasuna interesgarria izanen dela. Beraz, labur eginen dut pitro, nik nola ikusten dutan pitroren personaia, ostion aipatu du Matxinek gizon argia dudai gabe, autodidakta, hori behar da azpimarratu, anitzek bezala, garai harteko anitzek bezala, auzoko eskolan hilia, zertifikat etude hartano, eta gainera ez omen zen eskolier jarraiki eta jadanik hasia zen, piskat bere karatera jakusten, piskat kasko gorra. Eta behaz, formakuntza hori autodidakta, berak bildia du, eskolatik atea eta Purpaneko kurtsuak segitu zitin, korrespondentziaz. Eta gero, erran behar da, bere formakuntzan moldaketa nagusia ene ustez izan dela jiaziarena, duda egabe. Pitro fede handiko gizona izan da beti, nik uste, giristinotasunak markatu duena, eta giristinoaren baloreak entxeatu da aplikatzen, eta jiaziak erran behar da, garai hartan gazteria guzia moldatu duela, ezen gaur egun egia da eskoletan eta gehiago formatzen dela, garai hartan jendeak 14 urtetan txian ziren lanian edo lantegian, eta behaz, jiaziak izan du sekulako importantzia, eta beti nik uste hori izan da bere funtzionatzeko moldea, voir, juger, agir. Gara baita gauzak aztertu, erabakiak hartu, eta gero egin gauzak eta kanbiatu. Beste formakuntza batzu ere dudai gabe izan ditu, ezen irakurtzia izigarri maite zuen. Sekulako ikas goxea bat zuen, eta irakurtzen zuen, jateko mementoan omen beti irakurtzen ari zen. Eta izpiriti argia eta goxea, jakinduri goxea. Gero eta sindikatan ere formatua izan da, dudai gabe. Zen lehen urratxak CDJ-an egin zituen. Jiazian formakuntza hori bilduta, voir, juger, agir, zerbait egin behar da. Eta zerbait egitekotan egitura bat behar da rapatu, eta egitura orduan bakarra sindikalismo ofiziala zen, EDSOA eta CNJ-a, eta nola gaztia zen, CNJ-an behaz laster erresponsabilitateak izan du nazion eta Frantzia mailan, mendiko ardura dun izan zen, eta hori ere dudarik gabe behetako formakuntza interesgarria izan da. Hori lehen pundia. Gero, beste puntu importantea, militantea izan dela. Nik uste dut hitz egokiena Pitro aipatzeko militantea izan da.
militantea ostion aipatzen nuen bezala, eta liburuan aipatzen dut Stefan Hessel eta Camus eta hori dioten bezala, ez da bakarrik asaldatu behar, holdatu behar, baina behar da entxeatu gauzak aldatzen. Eta bere bizia eta horri dedikatu du, mendiko laborantza, ez bakarrik mendiko laborantza, baina mendiko bizia hobetzen, aldatzen, nola erran, laborariak mespretsatuak ziren gara hartan, eta orain ere gauza hori bada, eta hori ez zuen soportatzen, eta beretzat importantea zen, eta laborariek duintasuna emaitia, eta jendeak zirela bestea bezala, beste bezan bat balio zutela, eta hortako formakuntzari buruz lan asko egin du. Sarri aipatuko dute, haintxeur saitzeko launek, zenbat staja eta antolatu dituen, eta sekulako lana egin du gazten formatzeko. Formakuntza profesionala, baina baita ere munduari idekitzia, besteri idekitzia, taldeko lana egitea eta horako gauzak. Gero sindikalistari izan da, bere lehen urratsak sindikatian egin ditu, CNG-an eta gero FNS-ean. Baina laster gauzak mindu dira, ohartu da sindikalismoa zen bezala gara hartakoa, notable sindikalismo bat zela, gehiago itzulia norberak bere interesa zaintzia edo eskuratzia, ez gehiago bestendako lan egitea eta besten zerbitzuko jartzia baino. Eta behaz, emeki, sarri aipatuko dugu behantxago, behaz, emeki sindikalismotik baztertu da, edo baztertu dute biak gertatu dira, berak ere ikusi du sindikalismoa etzela bere idaiako egitura beharrezkoa laborarien alde jokatzeko, eta egia da ere, paueko arduradunek edo aintzindariek emeki baztertu dutela. Behaz, horrela sortu zuen LASAM, Association au Service des Agriculteurs Montagnards, eta zen puskat egitura berri bat sindikalismoaren aldean, barnean edo aldean, mendiko laborantzari gehiago dedikatzeko edo itzultzeko bere gogoetak eta bere lanak. Eta behaz, emeki azam hori baztertua izan da, eta gertatu da 1937an arreteko lurrikara, eta hor gauzak aldatu dira. Bon, eta bai, gero hiz bat alare sindikalista erzen dut, baina sindikalista bano gehiago zen. Ezen sindikalismoa da defense profesional, norberak bere kategoria defendatzea, baina gizon horrek bazuen herriaren eta mendiaren asola. Eta bai eskolai buruz, bai mendiko turismoari buruz, bai garapen ekonomikoari buruz, bazituen bere grinak eta bere lanak egin ditu, bere gogoetak egin ditu, bere mobilizazioak egin ditu, larzaken, badira aniz gauza, luze egida hemen denak aipatzeko, baina sarri diskusionean aipatzen ditugu, behaz labur eginen dut bere biziaren, behaz hemen duzue, lehen hori hiru badira hola, hiru zatitan da, ez baita pantaila ez baita askia hundia, behaz hemen duzue, hemen pitroan sortzia, 1929an, gero hemen 1929 Pitro gaztea, hoi urte, edo hoi urte. Luzenak izan zen, bi urtez, talk harrobia bada mendian, Anariez, eta han bi urtez bisasoin egin zituen. Soldadogoa orange, eta hemen 1959 CNG-a mendi arduradun. Urte hortan ere sartu da herriko etxean, kontseilari bezala, bi egonaldi egin ditu, herriko kontseilari bezala. Bereziki sartu zen, biden egiteko, bideak eta erramerda denboraetan, jojok ertentzien bezala, etzen bideik. Siberon bideak biziki behanteginak izan dira, eta hori izan da, Pitroren
borroka nagusietarik, ezen bidea eta argindarra duintasunaren lehen gauzak dira. Jendek izoli maute bide getxai joiteko. Behaz gero, eta hemen, ene ustez, gauza importantenetaik bat, agorilaren oita amarra, 1982, CDJ-ak pauen egiten du biltzar nagusia, eta behaz Pitro eta aztarratzeko gazter galdeiten dagote, txostena egitea, behaz ostion aipatu izan den txostena hori da. Lehen biziko gauzala agertzen dena eta argazki iluna ateratzen duena mendiko laborantzaz. Eta uste dut lehen aldia dela, hola agertzen dela zinez mendian ezinbizia dela gazteak joan, eskolarik ez, zerbitzu publikorik ez, biderik ez, argindarik ez, eta emeki mendia hiltzen ari da. Eta hori da lehen biziko deia dara, ene ustez, hori. Horren ondorioak, gero, eta behaz, Pizani ministroa gertzen du, bizikuntza sekulako problemak dira, konturatzen naiz eta etorkizuna iluna dela mendian, eta behaz galatzen du, zerbait deiteko behar dugu azterketa handiagoa egin eta zabalagoa. Eta behaz, hor abiatzen da Lanketo montaña. Baina han artean, sosa behar da bildu Lanketo montaña hori egiteko, eta, ez dute sosa handi beharrik, ezen aipatuko dute egin dutenek, kitoik egin dutela denek, baina harare sos piskat behar zen, eta mekanografia eta beste gauzaratzen egiteko, eta hor gertatuko dira kontseilu nagusiak, kontseilu generalak, errefusatu du eta lehenbiziko denbora batean sosa maitean inkesta horren egiteko. Eta behar izan dira eta La Pierre Saint-Martiko eta harriko sasoinaldia eta gelditzeko traktorekin eta mobilizazioarekin sosa ardiesteko. Behaz hemen abiatzen da Lanketo montañ. Lanketo montañ Larrazkena eta Primadera artean, 64-65, ireton eta lau, ireton eta bost. Bota, ezak beste hortoi. Anartian haragi greba, eta hori... Haragi greba, honek eta Jean Micheleko datu gauzi, haragi greba, biziki gauza polita. Greba, zena? Greba, etzen eta... Naikari azteko ba. Behaz, ireton eta laua, ireton eta bosta, Lanketo montañ, gau eta hori, ez duk ageri hemen ez egizu isen zoin hilabete den, Lazam sortzia, abenduan. Behaz, azam, zendako eta nola sortu da, behaz, Lanketo montañ egina izan delaik, 64-65, laborariek uste zuten emaitzak berehala aterako zirela. Baina biziki luze eman du eta ikusiko duzu, hemen 1906an agertuko dira bakarrik eta emaitzak. Beraz, pentsazazue, Pitro bezalako eta persona bat, ohartzen da mendian ezinbizia dela, inkesta bat egina da, eta neurriak behar dira lehen bailen hartu, eta anartean, Chambre d'Agriculturan eta mekanografiaz eta esploratzeko sekulako denbora emaiten dute, eta hortan hasten dira lehenbiziko hikamikak Pitro eta Paubeko sindikalisten artean. Beraz, mendiko inkesta ireton eta 6an eta agertua da, argitaratua da, eta inkestaren ondorioak, atera bideak, hemen uztailaren 28ko bilkura batean eginak dira, eta hor ere, nola erran, ezadostasunak nabaritzen dira, edo agertzen dira, ezen Pitrok lehentasuna nahi du eman bider, adibidez, sekulako bideak bat dira egiteko, eta hori lehen bailen egitekoa da, etxeta joiteko, funtseta joiteko, eta aldiz administrazioak harek du kontrolatu nahi ze behar den galdatu Europari eta inkestaren ondorioz, eta behaz, adibidez, le centre pastoro, neok ez dakit juzen zer diren, baina sekulako sosa behar da, le centre pastoro egiteko, aipatuko dugu gero nahi bat duzu, baina hor bada, eta nola erran, Pitrok alde batetik bideak nahi du, bestaletik le centre pastoro sekula, eta... Horka aipatzen etzien gauza bat. Eta biziki gostatzen direnak, eta ez direnak batzuindako direnak bakarrik, eta behaz horre gauzak mintzen dira, sindikalismoa eta Azam eta Pitroren artean. 1937 hor
arret edo aetako lurikara. Eta hor biztan da, laborantxako gauzak bazterrat pixkat duzten dira? Montori. Arret erten da, baina Montori eta lan eta Siberoko hauze eta... Montori eta arret zitean, Unkiako. Hara, behaz, le service d'entraide sortuko du Pitrok, Secours Catholique eta CDJ-arekin. Service Civil International. Ez. Service Civil International. Ez, gero. Ah bon? Ez. Le service d'entraide, le service d'entraide, lurikara... ICP-ekin. Ez. Service d'entraide lurikara intako eginik izan zen. Secours Catholique eta CDJ. Hala, service d'entraide eta zitaik somaitek behar bada parte hartu dute. Erri guzietan baziren jendeak eta egun guziz erri eta nahiantak baziren izenak emaiten zituzten eta autobusez egiten ziren eta gaur bidarraikoak, biharri isarrikoak, etzi eta kaxono izan zen, berak kondatzen aldu. Hala, beraz, eta sekulako lana izan zen eta Pitrok hor erosi du bere antolakuntza gaitasuna, hala. Eta beraz, hiruetan eta sortzian, hor, eta hiruetan eta sortzia, bagizi frantzian sekulako historiak izan zirela, eta beraz, hor, agertzen da lehen nadikotz, eta zendakoztu galdeinen laguntza, objekteur eta beste horako objekteur eta Service Civil International eta Jeunesse et Reconstruction. Eta hortik abiatuko da nahi janten edo volontarioen jitea eta laguntza ekarriko dutenak behaz Siberoko laborari behartu eta hori Jojok aipatuko du nimano hobeki. Behaz bururatzeko, fite-fitea, beraz, 1992an, la loi montagne, du bosque. Eta hor ere kalapita, ezen la loi montagne, mendia denboraetan, baziren proiektu ikeragarriak, faraonik, erten alda, eta ezen turismoa denek pentsatzen zuten, jende guztiek mendira joana ikaute, urbanizazioa gero eta ondio zen, eta mendira sekulako tirria izain du mendiak, eta behar dira etxe bizitzak eta oporretako etxeak egin. Eta behaz, hartako behar zen mendia piskat hartzain erkendu. Eta Siberoko goituretan hau batez behar dira erabakiek hartu, eta hori du boskek aldatu nahi zuen, eta jara. Eta hor izan zen, gero, hemen zahiot, du bosk eta Pitron arteko buruz-buruka famatia izan zen Donibane Garazin, etxamende jaunak badaki horren berri, hori Donibane Garazin, emergiziak antolatu edo jiaziak, emergizia zen hori, nik uste, Gero, denbora hartan ere, lehenbiziko Roquefort gaznantegiak esnebiltzia gelditu du 1992an. Eta hor, laborari gazteak hasi dira mugitzen. Gauzak ez dira ez dute irauten al, eta zerbait behar dugu, beste tresna zait behar dugu gauzen eta hobeki defendiatzeko. Eta hor sortzen da, le groupe de 40 aldea, eta badira hemen eta urbiletik partu hartu dutenak, antxeko ik parte hartuk, ez? Ez? Beste hartzu ere badira. Behaz, gero eta hemen aipatut bakarrik Arraineko eskola, eskolan Hestia eta Arraineko eskolan borroka hori, eta gero Larzak eta beste mobilizazioa batzu izan dira Zueu, eta zoritxarrez, 1995an zendu da Pitro. 27 urte ez zituela. Bon, ni nahi nintzateke gizonaz. Nik ezagutu dudan gizonaz. Arruntan hanen dut, jente xehin eta jente handientako bazin ikusmuleat eta egitate bat.
eran nio lehenik jente txipien etzin apaltzen zera, en ez da hala, jente xehia, jente txipia altxatzen zin behenila. Eta jente handia apaltzen zin behenila. Hoi ezagutu dut untsa, eman nahi zut itxemplu, agitu nahi zaikin Toulousean mila bedatzen eta jotan hoita sortzien, eta jotan hoita bedatzen, eta ikasle bieren ikustea junik. Universitatean. Bai, universitatean bai. Eta hanez gaitza batez, eran zeta ari bat egunia universitatean jun, nik ez dakian mintzatzen horako profesiorekin eta ni barko seiker kitzenuk, ez dakian nik kusiko duk. Eta junginen eta haiekin mintzatu ginen, eta ikusi ni bena gaitza abo bazakila gaitza sendahan itxetan, bena beste zumaitetan ez. Ordin ni hau sartu nintzen. Bena, aldi batez, professeur batek eraiten deik, mais enfin, monsieur Pitreau, reconnaissez que les fils d'ouvriers de paysans sont moins intelligents que les fils de cadres, d'enseignants et autres. Ah bon, peut-être. Et, écoutez, imaginez qu'en France, on fasse des chaussures d'une pointure. Oui, alors, bon, les pieds qui correspondent à cette pointure, ils sont très bien. Et les autres, c'est pas des bons pieds? Pourquoi ça? Et votre école, elle est comme ça. Elle est faite pour une pointure, pour un type de personne. Et les autres, ils sont laissés de côté. Etienne déjà est un âge. Eta bestaldi batez agitu ginen arri batetan igaiten, hunat, beti berrekin, eta géographique au professeur de la centrale. Mais enfin, monsieur Pitreau, vous nous faites passer toujours au même endroit, qu'est-ce que vous voulez? Eh bien, on est en train de rebâtir le tiers-monde, le quart-monde, les autres mondes. Eta bazen gizon bat, tristia, esketiara, trottoiratetan. On passe presque dessus, on l'a pas vu. Hoi, Joan Pitreau hoi zen. Eta erabeitu kistizela, bai, sineste zigariko gozin, eta hanez haikin iante bat ezaitzen maginen, otoz hanen hona txuten, meza bat edientan habazin, meza harta junen zen. Bena ez da sekula apestiari zen. Eta difentzia hori egiten duzien, klerikalo nu eraiten da frantzedez. Etzen, eraiten zin, ez zutila haik apestak adoatzen. Sinestia bai altzin, bena ez apestiar. Eta... Ara. Hoi. Merci. Oie, Pelleri behin du, eta hitza, hastapeneko historio hartan. Nundia hasi zelaik, behaz, mila behatzion eta noizean hisoktuta fite. Enetako nundia hasi zen mila behatzen eta berroita bila. Eta hodian bere lekukotasuna. Orduko bizia, gutioa behe, eta heben hanitxek ezagutu dien, asegure, sumaitek beden. Eta hon zazpi urtetan eskolalat, hamahi urtetan eskolatik elki. Etxen behar behitzen nahi lanian, anai egehien Algerian. Eta ordian, hor, ni adin hortan, zinez senditu zer zen bizi torpe hoi. Ez ginen bideik, 1 kilometra beginen eskolatik, bideik ez, 1982 duken ginen montoritik, eta doidoia haristatuik, eta 1982an karikatik, haunzeko karikatik, etxea. Argia euken ginen 1988an. Hurrik ez ginen, salbe ütürü bat, etxi ben apalago, eta gu haurak gu ginen behar joan hurran txerka, usian. Eta hola zen, lehen traktura 1988an anaiak josi zin. Eta ez ginen behipai baten bideskada baizik etxea heltzeko, orgek errotek eginek hesa harrian, eta hor aizuen hartin eta egiten gintin aterbiak. Bian,
bidia heltzen zen lekila, han egiten gintin aterbiak, mobiletak, gaza, ogia eta oikoro heltzen zien. Gu deitzen gintien beti gainetezak, edo karikezek eraiten zaukuten etxauak. Eta gu kaliz petiarezak. Ordin gu beti movimentu hortan izan gira, beti goiti behea, beti pekuak, gainekuak, eta gu eskualdian beste hanitz guretan bezala, bada etxalde handixenetan, bada etxapia eta etxegaia. Ordin movimentu hortan gira beti. Eta nik uste horreke markatzen gitine, eta emaiten daikon resistentzia bate. Nik uste indarri egiteko, beti indarrian izateko resistentzia hoi. Hala, ordin hoizen gu orduko, ordin bazien lan iziari torpiak, arterika, bedaka, jatzeka, gozkak, gotza elki behar, jauri, eta hoikor indarlan, mugaltxak, alhorzolatik, bizpahiru hildo egin eta hua tambuotan behiekin goitiek jarri. Eta hola, talia egin muzte behar belharra, eta hola. Eta nik hor hamabost, hamasei urtetan egin gogua zinez besten zeitane, beti ikusten egin hurra, harriak, hurra, ala gentiak, beti behea joiten. Eta noapait, behea, gentiak. Ara, hoi zen, orduko gue bizi, ordin eskolan ezkinin behar euskaik aipate, regentak etzin nahi. Eta geho, guetxen jare aitak eta ama nahi zuten zerbait jakitate bilgenezan, eta igorri juntien, ni igorri nundien, Colegio de San François, Maulen, eta lauantxako ikasketak egiten zutien, kolegio hortan, eta hanginen besteen artin. Nageo, zem espetxiak ez ditu duken. Le kuter, le peisan, ordin peisan hori, emaiten zuten pesu bat, gu ginen iazki gibeloi eta, ordin doblezka gibeloi ginen, euskaldun eta lauain. Ordin, bagintin, La double peine. Bai, les deux tarde. Hoizen. Eta hortaik, Franco Tampitoi entzun dugu, nous sommes la troisième génération des imbéciles sélectionnés. Hoi entzun dukezi, behar bada. Pisoni erantzioa hoi. Ardin. Bai. Bai, untsa egintzia. Bai, txostenean agertzen da. Eta bena jale, Collège de Saint-François hortan, bazen apez bat ekonoma zena, Rius Peiruz, zumaitzek behar bada zagutu dukezi, eta laboantxa akasle zena. Eta soja behez izin, eta bergoaina lahuntzeko etxaltia jos izin, bizta eder. Oa den laboantxa eskola. Eta 1949 lehen hartzain eskola, hartzain ikastaldia, hasi zen. Eta ni barne nintzen, lehen taldia ginen, urte hartan. Hoi, besteik ze eran litake, hoizen, orduko gue bizia hoizen, geoztekit hoi sartu behar danez bihitzez behar bada, ene herriskane, hor gogua zinez besten zeitan, ni beno zaharrago bazien, bost hamar urte zaharragoak, hoita lau etxetaik hamabi, eben erraiten duzi, donado. Eta hor nik senditzen nien bazela zerbait joiten etzenik. Geho guztian zien, inztekan, pestak egiten, eta guztian, etxen amak lanak egiten, eta franko untza. Bena jale, usteet, asallodi horren pian, bazela sofrikaio bat jaleike, eta behin pitroi jantzen, eta behin beno gehiagoe, entzun izan dut, Europan, Berlai estetik landa, xibeo gainintzela, jentek bebuiaz beste egiten zutena. Europan, gehienik. Bai, statistiken arabea, tomtipaitik bildu zitin.
Eta geho, beste gaizat, neskatilake joaiten zien. Ordin hor bazen holako prozesu bat. Lehenik joaiten zien edo neskato burgesen etxetan, maulen ataratzen, edo zeru itxaisa ostatietan, tego bizpahi urten behian, edo paizeat, bordeleat, paueat joaiten zien. Edo ezkontzen zien, bena, justut ez zuten kasuik emaitene, motiko bat laua izen ber. Eta ezkontzen zien beste klasetako motikoekin. Eta usien klase alde gainekoekin. Horre balitake ikerketa luze baten egitekoa. Ara, hoizen gue bizi gogorra edo ulhuna artetaik, gu biga baizik ezkinen, 10 urte barne, erikipia daitzen, 10 urte barne, bi gazte baizik ezkinen. Eta horreke iziariko, ez zutu formatzen horrek, zue gazte denboa, ez duzu untsa emaiten, hoi nomaite horrek markatzen. Nik hoi utziko dut mementoan, orduko egoera. Aipatu behituk neskatilen juitia, ni ohartzenek mila behatzen eta hiutan hori antzian, jiazeian egin ginean eta antzerki giza, eta nik badakiat hartu nia eta nulaz neskatila juiten zien, eta gu potikuk egi hau egoiten, eta bakiat eran nila gaizta bat guetxen txena agradatu, eran nien eta aitetameke bat ziela pehen ogen partia, zen eta espetizien nahi, etxen emazte gazte bat sarledin eta belekia hartzezan. Hoi, problema bat zen, kohabitazion, zamatia. Iziarriko bizi torpia zen, berdemoan, ez zuten amek bizitzen zuten nahi bizi. Ez, alabek etzien nahi, eta amek etzien nahi alabek hola bizituik. Bai, ahal bezala. Artetaik herran. Elgarrekin den bezala beti. Eta horrean, peile, mentoaz, kundatzen aldeko, Pitro nola zautuk, eta hik ikastaldi, eta horrean parte hartu. Kundatzen biskat zer zen mento hori, ikastaldian historio hori? Bai, mira... Jean-Michele ilustatuko egin. Bai, nik 17 urtetan, armadalat joan gabe, ez tekin nula, segure Pitrok ikusi zin norbait azela han, eta gue peile, joan zen Pitrok antolatu zuten ikasketak. Eta lehenik egiten zuten jatzarpen egunaldiak, jatzarpen, edo stage de vei. Eta hor multxoka biltzen ginen, eta bakotxe behar ginen erran, zer senditzen ginen gue biziaz. Gue biziak, kezkak, arrenkeak, gue indarak, ahuleziak, jente bezala, lauai bezala, eta herritar bezala. Hor bazen, iziarriko den gaiza interesenta egiten genina, eta Pitrok hortik elkitzen zuten analizeli bat, elkitzen zuten horako sintezeli bat, eraiten zin, les gens croient qu'ils sont bêtes parce qu'on les rend bêtes. Ustiko oskien eta pointura. On a tellement dit qu'ils étaient bêtes qu'ils le sont devenus parfois. Geho eraiten zin, subir, partir, ou reagir. Jun, ala Bizkarra Concorde, edo bestelan inardoki. Eta holako gaizahan itxe. Eraiten zine laboar eletra. Ukaitie egin ala izatia norbait. Edo zerbait. Hoik elkitzen ziren. Eta guk hor bildu ginen, iziarriko buru jabetza, egaintarzun handi bat bildu ginen. Bigeren segitzen ahaldiak. Bigeren ikastaldiak zien, Pitrok eraiten zin, behar gentil armak eskeitan. Ez, tiokatzeko bena bai. Armak, ikasten ginen, publikoa nahitzen mintzatzen. Gaurre mintzatzen baniz, ez dakit, hausartuko nintzen etxekulan, ez panut holako ikastaldik egin. Behar bada gaurre nintzen gabab izaren hola, zien haitzen mintzatzen haitzeko. Publiko haitzen notak hartzeko, eta ez da baidane, lan talde bat behar delaik egin,
nul animatu behar zen, eta hoiko oro. Eta Pitrok bazitin, eakaz aiziari interesentak, ICP, Institut Culture de Promotion, Bordeleko egitura batek, izi haritan laguntu zin gortu. Eta jarri zien, Pitroen eta gue heineko neurrietan jarri zien, eakasle hoik. Etzien profesor edo, jakintzun handi, sumai bezala, hola, mintzo eta usu eraiten zin, enplegez hazi mintzaia simple bat. Eta usu behar ginila joan edo norbaiten behatze edo konferentzia batetan edo hola, izentatzen zin norbait, usu, eta eraiten zin totu feral ignorando servize. Tordin, haik behar ziti markatu, konferentzien etzien hitz handiak oro. Clivage eta holako hitz handi bat. Eta hoi beti egiten zin. Eta sendiazten zin, mintza zaleri. Eta gehu, Pitrok egiten zitin, beste formakuntza, teknika gainean eta modernizazioa ibuz. Eta mauleko lepaikin kontratu bat, hitzarmen bat egin zin, lauaiak joaiteko, eta ikasteko sudatzen, mekanik egiten, zuran lantzen, eta holako gaiza hotzen eskitatzeko. Holako gaiza hoiko. Suma bidaia ez du egin, heben ziek izan zide, hanitxe bidaia behietan. Alemanian, laburbulan, eta hebene naba bateti bestila. Ni oarniz garazin izanik, eta hola. Eta baten besten esperientziak kutsatzez eta hola. Hore, animaleko lana egiten zen. Animaleko egiten baitu gauztien, nik zenbakiek emaiteko parzialak dira, nik paperetan harrapatiak dut ezari. Adibidez, hiruretonoita bitik hiruretonoita sortzira, 7.322 egun formazione. 1.717 pertsona parte hartu dutenak, staz horietan. Hiruretonoita sortzitik hiruretonoita amekara, 3.811 eta journe de formazioa, eta persona parte hartu dutenak. Edo da, horotarat, hiruretonoita bia eta hiruretonoita hameka hartian, 11.000 eta zonbait. Eta espigatzeko bakarrik, sekulako lana egina izan dela, behaz, formakuntza generala, errandukan bezala, baina teknikoa ere, eta nik berdin azpimaran ezake ere, behaz, Institut Culture et Promotion eta Louis Recordo horrek, sekulako laguntza, bazen sekulako adiskidantza bien artean, eta sekulako konplizitatea hori da, izen xuxenagoa, eta sekulako laguntza eman diola Louis Recordok, eta horra gertzen da ere Pitrorentzat jenden duintasuna zen eskolatzea ikastea eta kapable izaitea jardokitzeko administrazioanei edo komerzialei. Formakuntza hori nun egiten zi, Halbezan jenten hylian. Eman dezagen ataratzen, bardin ligin, amitzen. Zegeretan. Etxetan ala... Meietan o ostatietan. Bai, ostatietan. Eta hor bintu zizte Siberu gainaz bakarrik, ala jontzien mendi eskualde guzien. Urepele, banka... Laranzeik eta baigoria. Bai, azkainen hasik gabase hartina. Blanketo montaña. Hori hastapenak dira, aipatzen zuen gauz hori hasi dira, 81, 82, eta gero Bizania zen, eta gero behaz San Michel, xuk, eta 84an edo, zautzaiten duzu, Ni ere hunen adin beranez, eta behoita biekoa. Eta nik ezautu nien Pito, bate uste gabetaik, 84ko, oftahil undaheko astelen batez. Doni bane garazin. Merkatia. Merkatura joan nintzat, doni bane garazin merkatia, dene zautzen te astelenetan merkatia da. Eta doni baneat joan nintzat merkaturat, eta kooperatifa laborarinitxea bilgia handia zen laborarinako, leheneko orduko kooperatifa zen guai bezala, hantzen doni banen, eta gilian bazen kohale bat, eta han baziren buriko batzu ere, eta han nintzen.
astelen goiza, eta han nintzen, eta heldu da, oto bat, zen anitz oto, odian otoak bazi emana, Citroen bizaldiko oto hori bat, heldu da, bi gizon eta barnean, eta jausten dira, eta nire sorintzan, eta agortzen dute, eta nik ere bai, eta odian, baino bazen behaz gizon mehaz haundi bat, agrizien laguari ezela, bestia bilo hori bizardun bat, eta guaxantximanta, eta beraz ezautzak egin gizon laboraria Jean-Pitro atagatzekoa. Eta bestia bretoina zen, mojo, eta laborantza gamarako teknikalaria, eta memento hartan atagatzen zena teknikalari. Eta biak ginazien donieneat, eta ordean Asuriain presioa peko errekantzen. Asuriain presioa peko errekantzen, eta derako Cercle des Jeunes Agriculteurs hortan, delibetia zuten greba egitea. Behar zela greba egin, ez zela Asuriak merkaturatatea behar, eta behar zela greba egin, presioain eta mugiazteko. Eta ginatzien donieneat, bilkura baten organizatzean, eta laborarien mobilizatzean, nahi bada, ez zuten neho ezautzen. Hor zien, donienean aginak, bilkura baten egitean, merkatu egunean, eta erantzaten, eta lanutzen gituko, eta nahi bauzi, eta oita bat orten indien, eta soldagoatik haintzineko ustalian gina, gero etxaldia artenen ene izenian, egin anien lehen biziko anpuenta, traktorain erosteko, eta etxaldia, eta, banien egarria, banien zerbait, eta gainerat, hor, izan nintzen ikastaldi baten egiten, bi aste, emerzizeko ikastaldi bat egin anien, eta kantalen, eta herrialde zabalian iten ziren orako ikastaldi batzu. Eta ikastaldi batean izan nintzen kantalen, bi aste, eta bezperan sartzen nintzen handik. Eta han, sindikalismoaz eta gazte movimenduaz, eta gure oroko gazen ikastaldia. Eta handik heldu nintzen, eta Odean zeiten du, behar zela, hemen bauk sala bilkura egiteko, odean gisa hortako bilkura egiten ziren eta Garateneko zineman. Garatenian bazen zinema sala bat, eta Garatenia hemen garazi zautzen zinez, tenketare bada, eta leheno Garate gintzitien zinema eta tenketa, eta oro, eta gero garazin bazen beste zinema sala, eta Garatenekoa baliatzen zen horako bilkuren egiteko. Eta sala galdin ginduen, eta gero ginazien, eta otoa mazuten haut-parleur, bost gorailu bat, eta mikro batekin, eta bilkurara jenden biltzeko, behar gindien Donibanen korritu, eta Donibanen korritzeko behar zen, haut-parleur batekin korritzeko, behar zen hauzapezaren baimena. Nik hauzapeza zautzenien untsa zen, lozmo medikoa zen, eta gure medikoa zen, gure familiako medikoa, nik ere maintuztetu, hauzapeza initxa zaute. Eta hain baitian, jale, Pitro Espezien demora egaldu nahi, jale, bere mikroekin, bilkura, aibatuz, joan ginen. Eta, heltzen gira, lozmo initxeat, eta Pitro egiten dako bere galdea, eta jarek etzien, bai ez egiten altzela, bai, eta partitzeko momentuan egantzako, horra zen Pitro, nik odien ikusenen lehen aldiko duna, egin batekin egiteko, egia egiteko, behar dauzu aitortu, jauna hauzapeza, una jitean deia hasiak giela, Eta, bestia, lozmo zaututenek, gizon biziki eta plaxenta zen, homorian zelaik, koskatzen zelaik, ez zen txaja. Biziki seriostu zen, nire anintzan, eta ez zen mentuatu. Gehiago durezen agaitat, eta joan ginen. Eta heli ginen, Donianen,
Odean, morro holantian eta Pitro hilian bere mikroa egin, eta nik lehiotik atxitzen nila, eta opa olera doneneko itzulia egin dien alde uzita. Eta gero, saldian izan zen biltzagia, eta jende andana bat, gintzen gure bizkurarat, eta han Pitro mintzatu zen, eta hora zen, eta Pitro eta ene lehenbiziko ezagutzain egitea. Eta gero, guk ezin dien, asuri bat ere, eta ez dakit bate, nola bururatu zen, eta greba hori, ez dakit, eniz horretzen, baina, segura da, azteko Pitro aizan zela gogotik, eta handik hola egiteko, eta bestalde, badakitale, familian baitut, asuri tratalantek, orduko asuri busiarek eta tratalantek, bazutela, hain horretzapena eta bazutela larderia Pitrori buruz. Pitro, etzen eta... Seguro, ukantzuken ale zerbait ondorio movimendu horrek. Hala nora izan zen, Pitroin eta ene lehenbiziko ezagutza. Eta gero anketa montañ hori. Gero gertatu da, urte berian abiatu zela, delako anket montañ hori. Eta berriz, ukan gidien nahitez, okasunea Pitroinik eta ezautzeko, ezen herri guzietan izan ziren bilkurak. Herri bakotxean iten ziren bilkurak, laborari guziak gomitatiatzen, egiten ziren anitz, eta gero hor beraz espikatia zen. Nola izan zen derako atagatzeko txosten hori, nola Pizani etorri zen, nola Pizanik erantzakon Pitrori zela aski kantonamendu batetako xifren ukaitea behar zela Zabalo eta lana egin, eta hola Pitrok erantzakola xiz inen dugu Zabaloa eta partitu zela inkesta hori. Inkesta hori partitia zen, beraz orokorki, nahi bada Sekretariat d'Agriculture, Federazioan, eta Chambre d'Agriculture, eta ororen baimenarekin nahi bada. Eta normalki oro partaide ziren. Eta beraz, guzun haitzen ere izan zen hori, eta inkesta hori, eta oden iten ziren bilkurak, eta hor, inkesta larien izendatzeko, Pitrok zuen nahi izan zain, eta neuke bere guria aintzinaren zazezan. Eta pentsatzen zuen horako herrietan, jendek elgar ezautzen zutela, bazakitela nori zaiten altzen baliosena edo gaiena horren egiteko, eta maiten zuen eta paper xuri bat, eta bakotxak behar zituen zahik, guzora itzeneko hiru ikerlari, behar zen izendatu. Eta hiru ikerlari eta bat izan nintzen ni ere. Eta hola egin ginduen, eta nik parte hartu nien herrikoan, eta herri guzietan, beraz, biharno, hango hotpiren egitik eta Saraano, mendiko herrietan, egin zen, inkesta lan hori. Gero, inkesta... Bakarrik, Latanoita 13 herritan, eta 4.000 eta 300 zonbait etxalde. Eta 400 edo 400 inkestatzale behaz? Ba. 4 elikazien egiko. Jo, gozka molde hori, egen Markosa, nola? Gozka molde hori, hautatze hori, gozka sekretuan, hori, ez duk, hori, konsigna. frantzesez, deitzen duk, une designation, c'est pas une élection. Bozka sekretuan ere, gora berien bozka sekretuan ere. Sekretuan, bakotxak, zazeztian nahi zitean izenak, zura izanako hiru askiztian, edadura gisa hartako goizien, eta bakotxak zazeztian nahi zitean izenak, eta hala.
Eta berdin-berdina, gero inkesta egin eta kantonamendu bakotxean izan ziren bilkurak, ikerlari edo inkesta egile guztiak gomitatzea ziren eta bilkura horietat, eta hor behar ziren izendatu 4 ordezkari kantonamendia inako. Eta 4 ordezkari horietan ere, izendatzea beti berdin iten ziren, jendek eta izendatzea izan nintzen. Eta beraz, bilakatu nintzen, hor, Garaziko ordezkari eta inkesta horren segitzeko. Eta inkesta horiek, dokumentu horiek ateatu gabe, jale izan zen lehenbiziko eskuzinik, eginik lehenbiziko emaitza batzu behesiak izan ziren, eta izan ginen, ni izaniz, eta izan ginen izendatu ginen kantonamendutako delege guzien artean eta delegazio batzu, eta izan ginen lanaren presentatzen Laboantxeko ganbaran eta ere Kontseilu Orokorrean. Nik ordean ezautu dut, nire nintzen zahara, beraz, oita zumaturten nintzen, 23 urte. Eta Kontseilu Orokorrean, eta ordean izaniz lehen aldikoz, inkesta hori han presente izan zelaik. Gero, 2005 beraz, nahian, deliberatu zen, elkarte horren egitea, Azam elkarte horren egitea. Eta Azam elkarte hori egin zen, bilkura egin zen atagatzen, beraz hor, kantonamendutako delege guztiak gomit ginen, eta hor ziren ere, FDS-ako, Laboantxa ganbarako lehendakaria, ordean Bido zen, Louis Bido, zaharrendako famatia zen, enetako etzen gaztia, eta hartoegilean ordezkaria, eta hor zen ere FDS-ako lehendakaria, Buxu, Hilbert Buxu. Ezagutia, nazional mailean ere ezagutia, delako CNG-a baino leheno, eta ono ordean CNG-a etzen. Pitro etzen CNG-an, Cercle des Jeunes, bazen Cercle des Jeunes Agriculteurs, Giaseko laborari, Giasetik haikatu laborari batzuk egina zena, eta Debatiz eta Buxu eta horiek, eta Cercle des Jeunes, Cercle Nacional des Jeunes Agriculteurs horren lehenbiziko lehendakaria zen ere delako Buxu. Eta hori ginen gero departamentuko FDS-ako lehendakaria ere. Memento hartan, Federazioneko zuzendaria Plato, hemen entzun duzi, zemaitek Plato zen, gero bilakatu zen Zaferreko zuzendari, eta Plato zen FDS-ako zuzendaria. Hori gero hor zien, eta atagatzen 2005 abenduan Azam sortu zelaik, etzen egina beste laborantza elkarte edo sindikatetaik behesa egina zen, denen barnean, baina bakarrik mendiko problemetaz edo menditarretaz arduratzeko. Eta izena, hortaz, hor izan zen debatea, izena Azam, Association au Service des Agriculteurs Montagnards, etzen ustea bez, etzen au Service de l'Agriculture de Montagne. Zen, nahi ikaria zen, izan zain, au Service des Agriculteurs Montagnards. Mendiko laborarien zabitzuko, ez mendiaren edo mendiko laborantxaren aldeko, baina mendiko laborarien zerbitzuko elkarte bat izena, izan zen debatea, baina
hori bizikiduntza defendiatzen zien pitok, haren ahangura etzen mendia, haren ahangura zen menditajak eta defendiatzea menditajak atera hastia. Eta, izen hori, hautatia izan zen beraz, eta gero, alkia, elkartearen alkia, atajatzen. Egoitza da. Eta, Egoitza soziala. egoitza, alkia, le siège, alkia, Egoitza. egoitza. Frantsesen itzulpena, le siège. Eta egoitza, behaz, hori atajatzen. Eta hor, biltzan hausiak nahitez auto hori bozkatu ginen. Baina gure pauetajak etzien bat ere. Hor, hasi ziren, deia, hortan hasi ziren gauzak, hor, zimortu ziren muturak uskat, han nahi zuten, eta beti hola nahi dute, eta atxik haute beti hori behar dira, han denak, bero-beroa, elgarrekin, denak bat, paue hartan atxiki, eta gora, nahitez, hoiki kontrolatzen dira. Eta hor, izan zen, eta zuten sobera erakusten eguke, jendeak ikusten dira, senditzen dira, gauzak oztu ziren hor. Hori, azamen sortzea. Eta gero, beraz, beti hartu eman onak atxikitzen zituen, beraz, Bordeleko eta CEPSO, Bordele mazen, Centre d'Expansion Bordeaux Sud-Ouest, eta CEPSOaren barnezen, edako Institut Culture et Promotion, hain zinean ere, eta gatzen formakuntzak egin azitien eta elkarte hori. Eta horiekin, deribetu izan zen, mendialde guzian, formakuntzak egitea. Eta hori bigarren ezin jasan, piskat ezin jasan gauza, ezen paueta horiek ez zuten kontrolatzen deuze hor. Ez zuten kontrolatzen formakuntzain gaiak, eta diruare etzen hetaik pasatzen. Dirua Xuxenian eta Borderetik heldu zen. Formatzaleen, erakasleen hautia ere eta azamen eta ICP edo CEPSOren artean egiten zen. Eta osoki eskuz kanpo zuten hori, pauetajak, eta hori ahont gauzatxarra. Eta hain zinean, Pito bazailelaik Parisen delako gazte Groupe Montagne eta delako Cercle de Jeunes Agriculteurs hartan Groupe Montañaren ordezkaria zen Parisen Pito, eta Parisen helida Groupe Montagne animatzeko. Departamentan ez zuten ezagutzen mendia, ez zuten eta ez zen deuze neure arduratzen edo izendatuik mendiaz arduratzeko. Eta hor, azam in eta gero, sortu zen FDS-an la Section Montagne. Eta enxeatu ziren hor, beraz, izenda hasi zuzten kantonamentan eta enxeatu ziren eta hausiture zuten. Azameko ordezkariak, Bianon eta Section Montagne hortara dekarzeat eta azametik bazterzerat, eta izan zen nahikari eta hausiture fangontza bazterra hastia handana bat, eta hor, in eta askifite, hasi zen pixka bat azamen ahultze pixka bat. Zen, konpaintzeko da, guai, honetik behatzen delaik, horra dinatzienak, dinakzien, Pitro ere bat, denak heldu ginen eta movimendu beretik, eta ez zen neuke pentsatzen, izaiten altzela, ez zuten senditzen, anitzek pauein eta egiteko molde hori, eta zomait ez ditu desagainen zen, honore ez ditu desagainen zen, eta gauza horrek segitzen du.
Enan, odian, denak normalki elgarrekin inazen gauza bat zen, eta handana bat aizeska itzula hasi zuten. Eta gutitu ginen azamen baitan. Pixka bat, hastetik eta fite. Horrengatik, beti hola segitzen du, gure departamentuko goiti behitiak. Hori zautzen dutenek, badakit. Hala? Entonces, Pelle edo Jojo, guazi... Lehen lehendakaria? Lehendakaria Pito zena. Bai. Bai. Lehen eta azkena. Lehen eta azkena. Guazi, hortaz, zein gehitzeko edo tira-bira horiek eta... Bai, bai. Ni hauen esperientzia, ni beste pintatik bizi izan dut zen, eta ni etxetik joan nintzen. Lehenik Marzaneko zendizian lanian, animatzaile bezala. Eta geho, renelako plato delakoak, nahizin absolutoki behar nindin anboxatu eudezuan. Eta Euskal Herriaz okupatzeko. Euskal Herriko laguaiek behar zuten bildu berriz eudezualat. Baina ez bortuko aldia. Hoi etzaitaten sekulen aipatu. Eta heben Larroque, Jean-Marie Larroque eta Mazondo eta hebenko ekipa horren amiat eskupeko bezala ezari nindute. Eta hor ikusten zen paueko eguerra hoi. Hoi zen 1989 eta hamarian. Eta pauen iziarri importen da hartuaz mintzatzia. Hartuaz mintzo delaik egiazki problema handiak aipatzen dira. Gero ardiezne egiliak eta hoik, bai, azkenin bai. Eta mendiko labantxa untsa futitzen, ez zuten komprenitzen, mendiko labantxa zer debrukei izaten ahaltzen. Eta hoizen, paueko egoera, hoizen, hanko, eta eraiten aldeiziet, berreita hamar urten duian, bergaiza dela. Ikusi ez di, Euskal Herriko labantxakan baikin eta zei ganden. Harniz beti luiloga eraiten, ampei baske, zenta bjarnesek, hoi eraiten dut aski azkar. Ampei baske, jade top. Ez zuten deus komprentzen ze movimenti jaiten zen Euskal Herri juntan, ez zuten eta hor, egiazki, busu zianen hausia, eta behin deitu nindian, eta Artakipet aipatu. eraiteko, la federazion, elle est en crise comme l'église. Ordien Elisa est crise en zen. Bai, eta geho kanporaten indian zen, eta ezpenintzen behar bezalakua. Egin puenturan. Ez. Zapetan. Egin behar zapetan. Jojo, ba? Bai, aipatu duk azameko izena, baina errandiat behestua bat, idazten ziraikan pauek eda hola, ez zian txekura azame eraiten. Zian o servizo hoi etxan igaiten. Asociación de servizo. Hoi, ben kostumadi hoi. Tu no servizo, no sé demasiado. Eta, bon. Adama behaz. Bai, azame zien nahi. Asociación de servizo. Nahi nuke, joanen eta izpitina miet asmazteko, bilkua bat egiten zilaikan, notak hartzen zutian, bilkua animatzen ziren, bakizien txare zuen aiza den, jenten oen mintzaztia, mintzatu nahi estena lotza dena, mintzaztia eta kasu itia oer bater bester, hartzen zutien notak, eta egiten zin sintesa bezala geho, eta bilkuatik landa, ados baginen sinatzen gini, eta ez baginen ados eraiten gini. Hoi ez duzekla besteik hune ikusi horlakoik. Geo, hartzen izan ginela eta hauantxako ministeriun. Hoi engatik,
objektoren gatik. Zan heran dute eta han agitu ginen, nio haren espartentain nintzen. Eta, zikota besaitatuik, eta tranquil, ni oatzeitan, ministroa beste. Eta Pitrobe gunetan diken hantzen, eta gio sartzen gira, eta zamaitan tugu izpahiu bineskatila. Aizien ikusten gutieraken sartzen proposta eritzinikan hasi edia. Proposta. Nunte koradia. Eskinen atasekei zeikin. Zena izigin, Eta, haren, Johannes Horansik hatzen zaie, bon, vamos ao ministro. Normalement, on doit être en tôle. Il faut savoir ce qu'on doit faire. Digo, entzun duztenek, bakizizun idorki mintzatzen bazakin. Ordin sarazi guntin gela batetan, atzamantzien ordezkai bat. Sekli hunez dut hoi ikusi gona. Gela bazen, euskaz takin horretean trianglo. Eta han gizon batek eta segitzen ditu. Eta bazen beste bi aldetan bazen bi jargia. Eta bate mintzatu gabe, biak bezalde jarten gira. Bate lehenik kontzebitu gabe. Hora. Eta horrein batai alzote egiten zilak bestia errepostatzen zin. Eta gaixo gizona hantek onardu ematen egin galdu itzen, osoki galdu itzen. Eta zera posible hoi eta zera. Ça n'existe pas, dans ces montagnes. Nicolas, c'est pas compliqué. Vous prenez des congés, nous non. Et vous pouvez venir voir quand vous voulez. Vous n'avez même pas besoin de nous avertir. Vous allez en Vallée d'Aspe, en Vallée de Soule, en Vallée d'Osso. Là où vous voulez. Vous trouvez les objecteurs. C'est pas compliqué, vous demandez. Vous allez voir s'ils travaillent. Haritu zen, eta denak objektorak oro. Eta txinen zuzen nahitzeko. Zuzenik, bateke. Legez kanpo txien oro. Eta usteat, memento bat ez Frantziako objektore etaik hiu, lau partaik hiu, eta Pirenetako mendietan txien. Eta, bon, sumaituk jintzien hau ziten egiteko pada, mue handia, bon. Ni ez dut arauka. Ni ez dut eken. Bon, hoi hartaik, gio oharniz larzaken izan ginela eta larzaketik landa nozaken izan ginen. Eta, bon, larzakeko zea entzun duzie, oharniz larzaki atzatu gabe kapzioen eta pezan trabaiorekin bildu ginen, eta han diskutan hasi, ez da bai dakan, eta batek jauntzik ginen huk txesaintzien, ben txalte batek bat zin sortzien eta nik nion etxe nauntzi hintza, ma fein, hiazke nauntzi kredia ekola nina, dena den, eta oui, un petit paysan bourgeois de gauche, toi. Tu veux qu'on échange un peu nos payes? Peut-être en discuter après. Bon, dena den zetu ginen, errestatu, eta etzeien haier ohartue behar ziela eta argi egiteko eta arginaren egiteko tresna nola ditzen da. Grupo elektrogeno bazien, grupo elektrogeno animala bazien, hain zaintzeko himue etzen behartuik. Hori larzaken hori. Bai. Okupazioa demora. Eta Pitrok eran zen, Marcel, tuzie pentsatu horre, barriura hoiegin nun mait. Eta posible. Eta horrein hebenko laboiek hartu zen, Johanek deribatuik, hebenko laboiek hartu zen hain zaintzia, ni oharnez bide kutsuna tetan egon nintzen matoen eta autoen hatunat eta zetzen. Bon, eta ego hartainan da, bon, larzateketik landa. Larzaken gaizza eta agitu zeikun, biak agitu ginen bizkarra zola, hua gitarliekin, hanko laui handietaik, burges handietaik, eta ni burgiera zaharaikin. Eta hor hain semi egan beitegi egun hoitan, hain aitaikin. Eta gaiza droria dena, eran geneien bergeiza, izan bagina, barba izan bagina haitatu lauai txipi eta handien artin, ez zera dudaike, hen kontra egin atekila. Ez zen hortan ametsik egin. Baginile berre txai egunila bai, bon, armadai kontra eginela, bena bestelan, ez zen ametsik egin,
hen konta inatekila. Eta gero Pierre Fischer izan ginen, hi izan Pierre Fischer eniaut. Bai. Eta lauai txipinate imeitzi milka bat. Eta han rantzeien bai. Bon, vous savez, il faut savoir choisir, où on conjugue au verbe être ou au verbe avoir. Moi, le plus gros bifteck, la plus belle bagnole, le plus beau manteau de fourrure, eta madame talik batzin. Halako manto bat. Untsa miatu itzi mai, batzaki mainu mintzo zen. Eta haren, eta hoi, Burgiarek benguin ez du sekla ipatu. Hauai txipena atzeko biltuaik. Jo nosake atxunginen, hane langoinoko bazen komiteo zutien bat, bena etzen lauaiak etzin jin. Lauaiak zien, lehen huktien hunkik. Hen lurak zien, eta lozerako lurik erenak. Eta... Nosak. Bai. Aintzira bat. Aintzira bat. Bai. Baraje bat. Bai. Haren... Herria itu behar. Herria itu behar. Bai. Eta, bon, hantzien komiteo zutien famatu hartan, edo zien medezi, edo notai, edo, bon, langoinoko burgesiatik. Etzen lauaik. Eran gehien, ez duzie dozia bazik, ez patuzi lauaik zen altzen. Badi, lauaik dira heni punki. Eta etzen hoi komprenitzen. Du zen hek bazakiela lauaien partez. Eta bai. Beti beste jakin izan dugu partez behar egunin. Nik ataik eraiten dut eta gu partez bazanak iki euskaldun nula behar egun. Bestei. Eta haren haio joan, bo eskin nindoz finkatu zeiuzik hotz. Etzen komprenitzen hori. Eta egin dute. Bai, haitzi egin die. Dai batek gabe. Lauaiek ez dutuk agertu. Bon, hoi nien eraiteko mementoko. Ordean, mentaz badak geho, urrentzergoa, eta lehen lurrikara, eta urtik heldu eta geho lurrikarain segidan azala. Egiten eta azam beti ari zen bere gizan, bere lanean, eta egiten eta zazpiko agohilain amairuko gauian, lujai karatu zen. Eskuala egita bihan, guk ere senditu ginen, Doniene garaziko bestak zien, eta ni konpasionez zinema nintzen. Eta borrun bat intzon ginen, eta jendeak eta ziren lasterka, eta logikara zen. Garazin ere ikaratu ziren, eta etxe zobait garaziko aldatien okazuzten etxe zobait emakoa, gure etxene atea ziren olako ahailo batzu mohietan. Baina aget eta montori egiten xigatiak izan ziren. Eta hori 13ko gaua igandia, eta astelehen goizian, ordean, etzen bazen ihati frantzesa bazen, baina hemen etzen ihatirik, etzen bate uaiko egoera, etzen mugikorik, baina ez ginen telefonaik ere, etxetan. Telefonak bazien kabinak, bazien errietan, eta edo behar zen hitzorduak egin dut behin bano biotan, pitoekin, ni banien hauzuan kabina, eta arek bazien Madalenako ostatia etxetiko ez sobera uhun, eta hat deitzen nien, eta hek joiten zien pitoen abisatzea, horako tenorian etorri telefonarat, eta gero ni joiten nintzen herriko kabinarat, eta behar gindila zinez laster zerbait hitzordu egin, hola zen, ez zen bat ere guaiko gizan. Ni amalauian otua hartu nien, otua erosian nien lehentxoino, eta nik ebanien bizaldiko eta Citroen okasionezko fia bat, eta jo nien atagatzerat amalauian. Usteat
ze pasatzen zen, Pitroen itxai balintzan, eta elgarrekin joan ginen, Montorri, eta aheten ikusteat, kusi ginen hango egoeraz, egunan pastu ginen, gure zerbait eskualdire egin ginen, eta itzartu ginen, behar zera mobilizatu, eta nik neure parte garazialdian, eniz bate horretzen, nola iten gindien, zen, odean, etzen telefona zen, dueneneko bestetan jendeak usi gintien edo, beti ondoko egunetan, autobiz bat, ez agon batei, baina autobiz batean garaztajak jintziren, eta Montorri eta ajeterat lanien azerat. Eta hor Pitro hartu zien Montorriko eta ajeteko katastrofa hori, nahi bada, gertakari hori, pixka bat, bere gain bezala hartu zien, osoki eta eman zen horien eta launtzeari. Eta arek egin zuen lan handia, eta elkarten mobilizatzeko, eta Konfederazio Zuko Katolik, horakoetan beren egin bidea dute, zerbait egitea, eta proposatu zituzten, eta ekarri dituzten delako etxe eta mobilon gisakoak, oden altzeko deitzen ziren. Eta, etaz, gauza horitaz duizitaz arduratzeko, eta Pitro hor izan zen, egin zien gaitzeko lana. Hor izan zen, Pitro hor jendekin logikarea junkitzen zituen jende eta etxalde horien laguntzeko iziahiko lana ina izan zen hor. Eta gero, Jutanita Zortzia izan zen, eta gero abiatu ziren, proposatzen zuten ere beren xabitzua, eta horako kasutan, da beste gizan hazen dira, gaztelu desegiten haidien batzuen eta antolatzen, eta baziren elkarte batzu, Jeunesse Reconstruction, eta Europa mailean hedatzen dienak, eta Service Civil Internacional, eta horiek elkarte horitaik ere etorri ziren, eta horien koordinatzale bezala izan zen Azam, eta hor abiatu zen jende elkarte horitan da heltzenak, ez dira baita espada Konfederazio Service Civil Internacional eta horitan ez dira jende baita espada militanteak, ni badakit bazila italiano saatzuta, ez zuten sekula, etxean ez duen deuse lanik sekula egiten, eta ginazien laguntzerat, eta zen, bazen jende gogo honez heldu zirenak, baina laguntzeko iziahi gai ez zirenak ere, eta horitek izan zen. Gero, eta hori ziren ere, Jutanita Zortzian izan zen Frantzian eta iraultza, Jutanita Zortziko maiatza, eta estudianten iraultza, eta antilanda ahibatu zen beste eta volonter nahian kategoria bat, gehiago politikoak heldu zirenak, hekere, politiko horiek bazien orotaik, maoiz eta horretaik, eta oden jakina zuten bazera hor zerbait, gertatzen zena, bazera hor Azam elkarte bat, eta izan zen hor gaitzeko eta movimendu bat, burburika bat, eta horren barnean ginen gu laborari eta nahazteko hortan. Eta deliatu gindien, hor arreten, memento batez, baten burian ez zuten gehiago, laborariek ez zuten gehiago horako laguntza beharrik, beharriz hasiat ziren eta normalea egiten. Eta pentsatu gindien, behar eskualerri mendi orokorki mendian, balimazien, eta ahangurak zuzten edo etxalde batzutan, behar horako jende batzuk, sukaldi baten altzutela, zen hodian
aniz gauza, mekanikak ono ziren sobera sarteak eta aniz gauza egiten zen eskuz. Baina egin dute, xabitxu gatatu dira, persona bat eri handi edo gatatu dira, etxalde batzu, non xabitxu handi egin baitute. Baina... Azkarro. Nola? Azkarro bintza. Ozen hau. Azkarro bintzo, bai. Eta, beti, zomait urtez, aizan ginen ora, eta gero ni neure partetik, eta gure etxean, hoat heldu ziren gure laguntzale horiek emaiten zaukuten ondarrekotz. Laguntza bano gehiago lan. Hori, eta lan emaiten zaukuten eta gostatzen zitzauzkun. Eta zen gaurek espagindien jenderik espagin bazen horietaik hartzen altzutenik, ondarrean guan gintien. Eta ene gaini zaitia, konpazene gure etxean zen etxekoen gaini zaitia, emaztia eta antzen lana eta gauzak hasi ziren mintzen. Eta nik ehanakon, zamen ehanakon, pitori ehanakon, nik esteko ez diat segitzen al, lan hortan ez diat segitzen al, ez diau, ez dezaket, eta ez gituk aterako hola, eta ni lan hortai gilditu nintzen. Eta pitok segitu du bururaino, nik utzi onduan izan zen, gero hango Madalenako ahaine edo edezenten eskola hain eta problema hua. Eta gero izan zen ere, eta hori ziren gero, politikoetaz landa eta objector de conscience, eta itena hartu ziren, itena altzutela beren xabitxua berdin, elkarte hortan, laborarien launtzeko. Eta pito hortan segitu zuen, eta hortan joan da bururaino, jarek ez du huazta lortzatu, eta biziak ziraino, aizan da, pito hortako bazien iziaeko nahikaria. Pentsatzen dut, haren familiak eneain gisa jasan dugela, zerbait, baina bururaino iarduk izion eta mareroski haren zat gazterik gintzen bururatzea. Nik doiduia nahi nuke, nik Iruetan eta Zortzian behaz gazte horita nintzen. Nikolas hautut Pitro, Iruetan eta Zortziko udan jinginen lanean, hor nik 3 hilabete pasatut, behaz serviz d'entraide. Eta lekukotasun bakarra erteko Pitroren ispiritia pixkat ilustratzen duena, Sekur Katolikak bazuen dirua bildua, baziren emaitzak behaz kaltetuen laguntzeko. Eta jakin behar zen, nola behar zen sosori baliatu. Eta Pitron ideia izan da beti, eta funtsian aldizkari bat ere pentsatzen zuen sortzea, Antred deitzen zuena, eta bere ideia zen, eta guk horri buruz lan egin ginuen, laborarien arteko elkar lana bultzatu. Erren baita, sosa zareko du, elgarren artean tresna arte oste mauzi, edo elgarren artean zeaiten eiteko presba azizte. Eta hori zen, piskat, Pitrok laborari mundian zabaldu nahizin idaia eta asmoa eta investizemanak eta hori lekukotasunaren nahinin ekarri. Eta Dominikari hemen duitza, objektua gazteik eta errebelde. Gazteik. Lanien hain. Objektua nola etorria. Netako izan da auto bat, objektor izaitia. Zendako adus nintzen zerbitzu baten egitea, mena ez nonareko zerbitzia. Eta ez dakit giroatan horitzen zizten ez, anitzek eta ikusten ginen bezala hemen abianitzean jauntu baten ikustat, eta armada egiten zuten, gure soldagoak, gure gaztek, eta edo akizen, mondomazanen, gainateko. Beste batzuk atxemaiten zuzten eta paperire honak, eta behen buriak haze zuten eta
familia laguntzaile, gana baita zutira fami horlako eta. Bon, nien nuen halakoi nahi, eta bon, nahi nuen egin zerbitzu bat, ez duen nahiko zerbitzia, eta giro hartan ere, bon, bazien armaren kontrako mugimendu batzu ere, astentzienak, ala nora lagzaken, epadun bezala, miro bat eta horlako. Eta beraz, izan da, ordean, Frantzia guzian, armaren kontrako halako ideia batzu, eta zerbitzu hori, eta gainateko, eta bon, kartaska anitz. Eta horrean gertatu dena, eta hor sartzeniz eta Jean-Michelen ondutik eta egun gaurko mintzaldi honetan, biztan dena izan dela arrete ingurian laguntzaileak, SSI eta horiekin, eta gero zer gertatu zen, gertatu da bi interesela, gu objektorea behar ginuela zerbait atxeman, norbait atxeman, eta Pitrok ere behar zuen, ikusi zuen, bat zeula antail bat, eta behar zitakela, eta silatu edo zait obratu. Eta hortan sartzen da, Pitro sartu zen harremanetan SSI delakoekin, Service Civil International, eta harekin adostatuz, onartu zuen, eta onartu zen, objektoren hartzia. Eta hartako dira anitz objektor gin, bai biarnoa eta bai eskoleria, xuberoat, laborai batzuen laguntzeko. Egen nahi baita, nik uste du, hori izan dela segida bat, arreteko gauzak, anitz gauza eakuste eman diela, behar zila laguntza bat, laguntza hori ez zela beti eman behar eta behar zela mentuaz laguntza hori segitu, gehiago eta gehiago, eta zendako ez hedatu laborari ekipier edo behar ordu zietan zienek. Eta ni hartako, hortako olatut ezagutu nik Pitro, eta han izan meniz Xuberon eta laboetxetan, eta eskubalde maiten, objektor gisa. Baina, baginakien, legean kontra gintela, eta hartako Pitroke behartzien nomeiten laguntza, bai legean eitzinean, asuantza eta mailean, eta hartako SSI horrek zituen eta laguntza. Hori behar ginuen. Eta hola gira, hola sartu objektorgoa, hola da etorri, eta nik gintu bi urte, bestagi behar nahi... Esplikazio pixkan. Ofizialki. Ofizialki. Ez, gordezka. Legezkampo. Esun deia zian. Klandestino. Gana eta Pitroke hori, eta atabaia izan hori ministerioa. Toleranz. Hortan da geri, izan dela hor, abiadura bat, barnago abiantzena, ligaen kontra, menan jende laguntzeko. Eta hori nola labuzki nalatite, demua baitoa, laborariak legarataten ziren, eta abian egiten aste horoz, kambiatzen, behar ordean arabera, etxetat, laneat eta eskukalde metat, demorako lanen egiten, sasuniko lanen egiten, eta hola. Gauza bat aleke egan behar da, ez dakit, konpentzen duzienez, gu mentuaz asko behar baginten, menen, behar zen ikusi ere, nola labori ekipi horiek egin duten urratxa, hola legeen kontra egiteko. Zen erizkazen bazuten ere, gu bezalako batzuekin eta onartzia, bazuten eke ritxko handiz. Eta halaik ere, labori horiek egin dute urratx hori. Eta nik hori, gauza hori, biziki balio jatzen mandut, horartzea eta ikustia, jende xeetan, kipitan guzakoetan, badiela ere nahikari hondiak eta indar hondiak. Eta nik hori bizi izan dut behaz bi urtez, eta abienten behaz aste aldiz, eta bakoitzare etxetat, eta hola. Eta egun hartan, Pitron etxen nintzen, eta belarka egiten, eta hiltzelarik. Bezpera izan egiten belarka, egun izan moa egin, eta goiziak bioz bat egin hartuik, joan zen tupustez. Ez behiten gute agitu. Egun atzo eragin gainean, eta bihamunian gizona gorputz. Hori entako hola gertatu zen. Hara zerran ezaken nik eta objektu behin gainean. Nin joanien nola ikusten nien, zen eta pixkat eta denetak izin bezala, gizon sakail bat, botz eta eklas dugula bat, panetik edo zen bat, eta genezaki ere batzutan eta begia xorotx, eta egin bat Espainetan, eta beti prest errebusten emeteko, zen eta baina beti denexein alde, eta beti etzen maite bestetaz eta trufan ginten gainateko. Gio, nik ezautu dut eta joanekin, objektu lanian egiten zituen guri ere formakuntza batzu, igandetan. Gio, biztan dena, hortan ere, eta arrez konpleteko duzie, ez zela beti gurekin. Bazuen beste egiteko erik, eta batzakien guan gintela, baina beste aniz
borroka emaiten bizuen eta hanez lanetan, Jojo badakin hemen hobikio, ez zela beti gurekin eta bon, hola. Ez dakit bat duzen ez galdetza batzu egiteko, objektu bain gainen... Somat ditzen, somat objektu zien. Bo, beti kan eginten, batzuta maginten bizpaio, bizpalau. Jo, horrota ez dakinik, bo, somat. Biaron hasik... Biaron hasik, bo. Bazian osoeko nabetan hasik eta aspen eta geho... Heben euskarrin txibiu meheziki, odin... Bazian hentxo bat, Hentxo bat. Mugimendu horrek, somat dira. Somat. Unemesteko bat. Imetu baz, terzetzian hauzi bat izan dugu da... Bai, hoi aipatuko dizien, nahi bazi. Bai, izan ginen... Zerlak. Hauzi batetan izan ginen eta... Lauai egin zien, jakilo lekukot asun maten maitea. Erano, izu barantzian. Bai, eta binat bojo, atzatzen hiru nahi tamarut epu. Eta bon, beste egin zien. Eta... Beti hartuko ez bojo pu heltu zelaikan. Magizien nuen Elisa Mesala, altaia. Eta berri eza, apesa legain eta... Gentie txipiega palago per fosta. Eta izitan gizun... Basutin hiutan haita havaratu urten altien umait gizun haik. Izitan eta... Txap. Eskalek jaitantu goiti. Meno, monsieur, restean ba. Ikeskulo etera hor. Restean ba. Ordin, kursi zien bai, hoik etzela prestatuik, etzela... Guk prestatuik edo hor. Etzela buia muntatuik. Ez uianik hoik. Ordin gatatzen epu zine egiti eta egiten du, eta eraitan du, nula ikusten zuten gaztik. Ena izua hua gizon gozua zen. Eta haikan duze, gatatzen da eraiken zine egiti horras egiten du. Nula egiten dugu heben, nula egiten du ninguk. Horasek. Meno, monsieur, eta bazien maoista nara bat giberin, betzatzen alduzi, ze musika altzen aldu. Eke hola ite behitzeten. Eta eke jarreiten zian, revoluzionia zian. Eta, haren, horako, bazitean, horako, jakilik hotz, eta, jintzutian bazakien, arrizko baziela, laboiek. Zertzen hauzia. Zertzen hauzia. Objektoran tako. Refus de faire le service. Refus de porter les armes. Baina, etzien, behar zikean eta ONF-an ben zerbitxia egin. Hala errandi ba, izan hori errandi. Eta ezpeitzien ONF-an egin nahi gobetzien egin zerbitxu bat. Eta ez, hobik eran du, bena, ez langileri bat lana elki, ordin lauen etxeta egiten zien. Baina hande gaizat, nik objektoret, nik joan ezinez pusatu nin, zen eta Algerik gara oan hor benin, eta hoi espeitu tono eganik, ordin zebait egin nahi nin. Eta, mulia zian apesa, lehen objektoren, eta haik jintzi zoia, haik erantzikian gehon, haik genin ez da. Hola hartu. Mena, lauaia bai etzien rotzatu, jintzien hausitegile, eta han gaizabatu hartuko zait betik, bazen, objektoren hausien aitzinetik bazen emazte baten hausia, uste t-shirt bat hartzu zin eta Carrefour magazien, eta hai hausia teginik zeion, harri-harrikua, uhintza zela, eta ama familiako batako aharke gari zela, eta hau, eta hua. Lura bena prago zaitzen emazte hua. Harri-harri zen. Eta hua, emazte hua nigarez perforst, eta han, en el suchan okeran zetan, hori ikusten jago, eta ze justizia baden, ze hintako baden. Eta objektorak heik bazakien defendatzen. Heik bazakien zen haizien, eta zetako haizien. Emazte haik etzin defenduik. Eta etzen Carrefoureko nausi handia hor, bena hain abokatia, eta metro, hai. Eta emazte hua, bena zankapetuik, ahanke gari. Nula, gaxia beli izan zen. Eta horre jazki lauai ikusi zien zemana zen justizia. Hoi, guk eskinera maharik, Pitrok eman zina rapostia jandarmer,
Finirek hauzitik. Bai. Zideo bat, hortaz? Hau, ez. Jandarma beti hamezutin, utzulian etxalde gainin, bidian beti Nik beti etxen itia, izango. Eta beti etxen, eta hola, eta jandarmek etzaien agaltegi, memento batez, mais pourquoi vous recevez tous ces trotskistes, etc. Eta bestiek arapostia, Si j'ai une armée de fils de gendarmes qui arrivent, moi je me dégage des trotskistes. Bota giri, bon. Hola, bon. Eta legeat izan ikane legeen kontra, gauza beharrezko delarik, ez poliziak jarnamek ez dutela aiza hola brutxazional bait eta ezan dira kasiak, benarrikada bat, ukazutela eta gelditzeko, gertatzeko eta papera da guziak eta beldurtuik, espetzuten ahal, genien biztan. Ez. Onde jorok konatuko hauzi, nimeno bihio, haik zauzamitu. Nik, bai, kentiatetxen, behin bi renseignement generatoko bi gizon, izan ziren goetzen, eta bekan agitzen zaitu nahi txai menz nizan. Bekan mekana juiten izan txaik, hola. Eta ene marti edien zien, horazen urden bazkatzetik, botak logizbeteik eta gaiten nahi martiai, Zekin zetako gaiten zien, mais votre mari est là, non, il n'est pas là, non. Et vous savez où il est? Ah mais non. Et vous savez avec qui il est? Non, pas du tout. Enfin, ordu da abazen. Eta bai, ordu betan kuritzen zen heutza, ni pauen emiten zala, emaztekan. Eta ordin emaztekara postu hau eman zeien, et votre femme sait que vous êtes avec moi ici. Hata matu zien. Eta gio amai mintzatu zeien. Amai galtatu eta vous savez que vous avez des maoïstes chez vous. Ah, il n'avait pas les yeux bridés, Bon. Gio stutuke hau ikusi. Bena. Polizia horren urdankeia. Militante baten egosteko, albada, juda azarten. Eta ni badakit barkoseko herrien, bitok erantzetan entzuntzila hori. Eta nitzaz mintzatzen zira eta hotzez eta bilkueta juten nintzala pauen bena, emazteka juten nintzala. Nutina jalekin, nutin sorrekin segur. Nintzen horren euteko. Dena den, mine egiten handiela eta badakila untsa zer egiten diet. Bestean, Dominika, beste historio batian, ez? Jandarmoi bazutela mania baiten arrestatzeko? Benarrika da, ez? Ago. Baina mania bazutela norbaiten gaiazteko, eta hua laguntza baten eta laguntzen ari etxatean, bere senaga, bere buiaz beste intzelakotz. Bai. Eta hua han eman zuten, lanerian banakien, bitur bazakien lanerian zela, han eman zen ura. Etxe hartan, eta jandarme bazuten, papera, arrestatzeko eta gaineteko, eta, ezin bestian joan ziren, beldurrik eta jende zerain zuten, eta kaso hortan, eta jandamek gilatin zuten. Eta gio azkenean, jandamek ezpitzak iten, gu bezalazen, objektorek, isa momentu hartan. Ez arrestatuz. Ez arrestatuz, ez beton behan legiare obeditzen. Horien ikusi zuten paperian, ez zela horrela emana, xuxena, arrestatzeko edo eguna ez zela fixatia. Eta horretako joan zen berriz gileat. Iba administrazioa. Administrazioa. Hala nola... Bada, Pitroin ez egiten den edo, legia ez bada xuxena, legez... Bai. Nola da hori? Legia ez bada xuxena, balin bada eta jenten etzeko beharrinia eta zerbitxia, oma etzina. Bai. Ez da legia arresta bat. Ez da legia ez. Ez duzea ipatu, erreprotxu xantia horiek edo, holako... Bai. Egin baitira, hori erakosten dina ere buska eta... Bai. Un montoi mezeki, mea jauzizia harta ilanda. Bai. Eta montoin bai hur, etxetan hur karte egin zien eta lurrikain eta hurra galdio itzien, utzuri galdio itzien. Eta ordin... Hurak ekarri zutien egin zien xantia handikan. Beheziki erbain apesa zian okupatu ordin. Hartzaz,
eta bai, hurrak hartzen etxeta, eta hoi xantierra proxe deitzen gutin zen, eta ez petzutien nahi administrazionik egin deuze hortaz. Etzien nahi usten zutien kurizia, eta bon. Zuten nahi hura ekartzia berriz. Azkenin, duk, laboa itxipi gutiago eta gaizak hobeki. Entzunti bazi hoek, holandez hain legia. Mantxolt. Han derivatu zien, eta laboa juiten ziener, ohan ezuntza hamazazpi urte, eta aferma maitia, juiten ziener, txaltie usten ziener. Eta geho izan zen plan bedel, horako isto, nik horrein nintzen sindikatatek elki. Horrein ikusin eraneien, karien eitzen papek, eta honek aparen muritu zer, aparen konu pusa da punu suicide. Fernando Gabek ziren joan. Taz publikotik, bai bidea oaxak edo osatzeko edo, inaut zure larzaken izana, kantu? Langileria ikilan junta itia, laborari eta laborarikipien eta langileen artean, hori memento hartaz izan duzie biziki gogoa. Bai, Izan gitu. bai. Ezin dira, estelako zituaren, xalar horrekin. Agarretatzen gentia, eta... Eta Floronen langile batzu garratan zirelagi. Bai, Pexinen. Pexinen eta... Bai, Oloronen ere bai. Oloronen bai. Pexinen hori izan zian ohargarria, zerako Noger. Pexinen bai. Pilotaluera amairua. Eta zi, kantatzea jintzen dien, henaute? Zera, larun bat batez, iakoitzartan, izanak zian... Gorago, bitzazite gorago. Izanak ziren langileen emaztiak, niniak besotan, martxaten iten, kadriak eta buruzagiak, firmako buruzagiak ziren kartier ederrortan. Eta etzen nehor atera, baizik mentura zakurak, eta osoki desmoralizatiak ziren. Eta bozkatu zen, bertzuten greba segitu edo ez. Berda izan, orduko kontekstuan ezari, bazuten 10 urte edo, etzela soldatik muitu. Eta han jakinien, nian familiko bat, astaldiko adiskidia eta kursia, han bezik etzatan eran, gau hartan konfiantza hartu etzien, bularrak galdiak, galdiak zitiela, aluminion teko labe duitan, eta ordean emantzakoten nahi bazien soldata bera behiratu, gauaz zaindari, baina 10 horren, ez 8, baina 10. Haina badakit, bizi dago, no? Bakarra izan da, bizi beste guziak hila dira. Hain launak denak hila dira, eta zera pozoinak. Aluminioa, bai. Eta betide, botzetan basatu ziren gehiengoa segitzeko 6 edo 7 botzez. Gutiz, bai. Egun hartan. Bai. Gero, Pitok, ziek, montatia zenuten, biziki utxa. Baziren, aintzinetik emanak programak, kantu berri batzure itian orduko, hen tekstuak, eta Pitok eta ziek eginik tradukzioniak frantzesez, eta presentatzeko kantariak hasi aintzin ikotan, biharnez batek, presentatzen zitean frantzesez, zertzen, bere komanterak eta egiten, gero kantatzen. Eta gero langileek bazuzten sketch batzuk kantatia, nola langileriak, nolako zauriak biltzen zitien lanetik. Eta, hola, eta utxat ditu zen atxuran gaua biziki utxat. Eta, nahi izan ginen bizkotxean jaten, eta, hola. Eta, deliberatu gindien etxeakoan, behar indila zerbait egin, kasetarien entzineko, laborari txipiek zerbait egin behartzen. Eta, joan gintean, antestak, 2 edo 3 egunen gurian, gure kamionetetan hartuik poxeta tomatiak, batzuk eta bestek, eta nombrea iteko, mazkia, eta besotan bali bazen aurrikoa, eta joan. Eta, biztan dena, langileen aldeko kasetek, les paysans des environs commencent à aider les grévistes. 5 colonnes à l'air, c'est
Antilana beste dona zartar batzek, hak berriz beste lagun batzu egita, Berlengo esniak, eta berrizek kasetariak. Eta gero, oiaskoak kontrahandan, oiasko industrialak, Espainiatik kontrahandan, Mexiko, eta hekete beste atzuk. Eta ondoko larun batian, botzak berrizea, segitzen zen edo zer. 90 gehiago. Segitzeko. Hoita 6 egun zen gu hasi ginen jau hartan, eta behaz 8 behanto, 90 boto bazien gehiago. Irauntzien grebak, berroita 7 edo 8 egunian, tapi ber. Denak, eta denak onartu zuzten. Nausiek denak onartu zekin, bakarrik ez zuten salatu behar, kasetetan, bertzen beste urgulia eta nausien urguliatzen sobera bipilatu behar. Eta hortaz atxikeu, gero artetik eran dezadan, erranduko aiztean, eta on est comme l'église, on est en crise, c'est comme l'église, on est en crise. Denako, larun bat horren bihamunian, Dona Paleuko etzen hau orduko ertora. Dona Paleuko mesat inginen, behanta, eskat, eta Elizain barne galdian sartu, eta mazteak, eta gure lau aurrak hor, eta joana zen erain ere basatea zen, igaiten da, eta krediko alkira. Mes frères, on entend parler de grève, de mécontentement ouvrier. Mes frères, est-ce que vous pensez que c'est de cette façon-là qu'on va sauver des industries, des entreprises dont nous avons tant besoin dans un pays de chômage, etc. Diostik ez nien sekula berriz, Dona Paleuko elizan. Ez tomatein igarri. Akire, hori erteko kontekstua, beurria bera, eta otsua ardien artean bezala, ekarriak ginen, pitoiki, eta enbata, eta bainiti anisko zer, eta gero, sektorrak etxean laguntzen, eta denak baininti, saindien eta koroko arrosatu zeak baininti. Bai, ditu aipatzeko, zer zen Bitcoin agertzen eta ginen. Bito etzen abertzalia. Euskatzale bai, abertzale ez. Orduhetan, euskatzale bai, bena euskaldun gufosta, bena orduhetan nien nintzen abertzale pian. Eta lehenagoik azkenago bitzali. Bai, ezkinen abertzale, beharra ikusi, aginela biarnon eta Euskal Herrian bietan aginela. Mendiat oton aginela. Eta ezkinen alde hortaik, hatik abertzaliekin adizide ginen, zeta niautek horbadaki, ginazten gentila kanteaztea, eta isite ginela hoien behatzea, eta minatzarazoa, eta guk, eta aldi, eta ekin adizide ginen. Bena, ez dugu gaitenan, abertzale ginela. Ezpekunin oano, orduhetan, abertzale egoan, eta ezen giru hartako. Bai, nik gehinezake bere garaiko gizona izan da. Etzen ez abertzalea, ez abertzalea. Abertzale mugimendua piztu da, 1908-tik, 1910, errefugietuak dindirelaik bestaldetik, gazteak eskolatu direlaik, hori biziki importanta da, gure denboran etzen eta kolegioek, etzen liseoek, ez ziren eskolatiak gazteak. Eta behaz, bere garaikoa izan da, eta nik entzun diot, erten, eskalduna zen, eta bere azken urteetan eskual kulturari biziki atxikia, pastoraletan, maskadetan, denetan antzen, bere magnetofonaekin, eta biziki jarraikia zen kulturari eta Siberoko ohidurei, baina berak zion, on peut pas mener tous les combats ensemble, pour moi c'est la défense des paysans, kultura edo politika beste eta gainera,
aitortu behar da politikari buruz bazuela sekulako mesfidantza. Notabler eta ostion aipatut anketo montaña egiteko kontseilu nagusia, kontseilu jenerak, errefusatu zilaik eta laguntza amaitia, hori biziki gaizki hartu zuen, eta ordutik eta gero eta errekar eta la begurita horiekin etzen biziki jakomeatzen. Gero bazin, gu bezalako atxikimendu handi bat, eman bezagun ikastaldietan, egunaldi, formakuntza egunaldietan, eguerdiez, kantan aiazten intin. Eta hoi, gaiza important bat bezala ezartzen ziren. Hoi, bazin. Hori gugabizera bazak ezen, behin mano diotan aizan begira. Zotan mokoka, beti adiskideak dena. Eta, bi gauza banizkia. Berak, hau pentsatzen zien, enizoit gola formulatzen zien, eskualegia da, eskualdun daruziak. Eskualdunik ez bada. Berak leher, Kaliforniat edo Paisa joanik bali da dena. Zertan hariko gira. Leherritan ere gehiago leku. Hori bat, eta gero bestia, nik ezpeitut zik bezain guhanik kolaboratu, bera ikilan. Mokoka ez du gaski delegatzen. June ez du gaski delegatzen. Denak hiaurek direktuki itentuk, eta hori menturaz bere paperetan behirakian itake letratukan inin behin, nigarraz iskiatu nion. Aldi bakarra ez zara nion. Eta garan, ez du gaski delegatzen. Hora segitzen dau Pitro. Hileniz. Dolu dut, hola iskiatu nako da bizen. Ezak namestetara no ginen, gorri. Eta ikusten nien, azan hori ari zela justen, eta gero eta izda tipi bat zela, eta bakarrik objektor batzu ingurian, eta hipi batzu, orduko hipi, ire luze, horako batzu, eta ari zela efilo esatzen, piruztzen. Eta jara horta edukan du, ahontot izkide ginen, sekulan estimatu bali norbait izan da. Hoi, nik jakilegoa gitardiat, azizkide zinen izi garritan oharnek. Eta oharneke behin Marila Franco, zagutuduk? Marila Franco. Emazte herbaldi zinez, tetraplazika behitzen. Oharnek haikin arrasti bat ez Pitro honetzen nula min erestatu zinen. Bortizkeia ez eta gaiza hoitzaz holtzaz. Hoi beti gogu meiatuko diatz. Nik egaltro bat, nik jakin abada apellido Jojoe. Nola ikusi zen, sibiun bai petxarrin, bai basabuian, sibiotaren partetik eta justu beste laboien partetik eta hola. Zen eta hatxarre batetan, militantisma, sindikalisma hoi eta hola. Aski berria zian, nola ikusi zian rokorkin, nola jentek senditzen zian. Nik uste jentek behen barnian zinez estimatzen zuten. Bena, bazen unguien, holako indar bat, eta bebru txar bat entako bezala janazik izan da jenten hanitzen izpitian. Nik uste dut hoi izan den iziari azkar, eta hoi Pau konstituzioen jokia izan zen. Eta hortan zen Pitro izan baztertuik eta kontu, behesik eta baztertuik. Nik uste dit hoi, eta henegun, Baioneko ospitalin nintzen, eta Sibioko mazte bat ikusten dut. Eta nula jingien, Pitroz mintzatzeko, eta erandait, bai, goetxen frankotan, jindia goetxen laguntzea, oharte mazu bai. Eta Pitro, jenteko hardute, Pitro. Ez da jaiten, hola, ez deus bat bezala, nik uste. Etxetan ohardie bai. Bai. Etxetan ohardie bai. Nik entzuten duan abea, etxetan famahuna dik. Dudai bate gabe. Bena ez beti komprenituik. Errabeak gauzak orain. Elbe eta laurantzko ganbera ez ditezkela, ez gintezkela kien gumentan. Hoi, ez txatraitan handik. Ez palitz horiz, mentura segun batez izan gintian hortan, oa indikan ez. Ez palitz izan, urte hor borikatu hori, eta horik ez palika izan, hor induziek batzuetan, uste, lan itzela, urten zinien eskolek ere dute.
Gortuzoko eta moitu ziren. Eta hori guziak moaz batzu ziren, ez ginen bai izan, bai hien. Nik nahi nuen inautek jamititu bizpairu hau zen, biziki plazak egiten nautenak, oita azido, puskatan zingon bat hainen du mentuaz, baina hartan bigirare puskat. Ordean, eta isineko borroka hori, Dona Paulen egintzen kantaldi importanta, hiru jende guzan dutenean eta guzan duten inguruan, eroga izen kanpoan. Horrelak atzo, hoi gauza bat da, baina ordean perioda bat zen, nun sortu itzen hori, lotura hori puskat laborarien eta langileen artean. Perioda bat zen, aipatutugu ere trabak zirenak, xehetasunetan sartu gabe, behinan trabak zirena, behinan Dona Paulen ere, Lorberin, Michel ere hemen da, hamazazpian, mila bedatzen eta hamazazpian, gertatu zen ere borroka bat, hiru egun eta erditakoa Lorberin, egun haindako egun greban, kasik, eta berreon laborari ginik gure sustenguz Michel kanporatu nahi zutelarik. Azbatez, egan nahi dut, gauza horiek, guai erranden bezala, guaiko gauzak heldu dira ere lehen pasatu direnetarik, kanbiamenak izanik, periodak zira bat eberrak, izan da dei bat ere abertzalen gainen eta hola, etzien periodak bat eberrak, beste perioda bat zuotzien. Baina nik eran nahi duana da, biharreri buruz, zei behar lima da, mentuaz hortaik atxiki, eran nahi du ere, eskualerian nahi hori eman dugu ere kanbiatu, lotura horiek ere behar direla begiratu eta garatu. Egan nahi dut, partikulazki, laborari eta langileen arteko artean izaiten aldien debadio horiek eta geroari buruz nola behar dugun plantatu. Eta ni pentsatzen dut, egungo egunean, hoi debadio important bat dela. Eskualeriko laborantxagan bada, beste gauza frangoa dira, behinan biharko ere, langileen eta laborarien artean nola egiten ditugun lotura horiek, gure diferentziak kondutan hartuz, eta biharko Euskadiri buruz, ene ustuko, biziki important da ere debadi hori. Zer eta denboaetan izan zien, lajuzea banka, izan dira beste gauza jango, jale urretek ere mandituen borroka guziak sasoinlari buruz eta gazin eta hori guziak, biziki gauza behinan, nik uste herri bat egina da ere, oazen ertetzen duten bezala, eta herritarrez, eta ere ez dira bakarrik laguariak eta langileak, bada beste populazione guzia, ingurian, baina nik uste geroari buruz, important da gauza horien aipatzia, ikusteko ere nola elgarrekin ere meiten alditugun ere borrokak biharreri buruz. Beste oharrik edo beste... Nik nahi joan gitin ebentik ohartazi gabe, Joan Pitroen unguian izan ziela sustu familia, aitetamak zinez sustengatu dute, eta gero anitak hortzez eta aztaparez etxia txekidu txutik, eta hor badu haike mesimentu dut. Bai, Anita Galan. Ez da Ben Galan, baina bai Anita Galan. Beste ohar bat edo norbaiten nahi luke gehitu? Nik bersagin erraiten hadut gaizta bat. Espanuken udan emaztia, sekular nintzen hola militatzen nahiko. Ez hat egin posible. Gaizin, kampun betik, emaztia lanian etxen. Sekula ez hauz. Badiko berote behatzen garekin gela. Kontrari bai zeiten altzen da. Ez dakia? Kontrari bai zeiten altzen da. Ez dakia? Emaztia, militante eta hiritxen. Hoi ez dakia? Banukina ber gogua. Hoi ez dukeranik. Galdera. Ez ez, bena, nik, nahi jat, erraita hania publikoki beharre duan emaztia dut. Azken izbata... Bi hitzegan eta mendiko laborarietaz. Guaiko
errealitateaz. Zen, izan gira demoraz, baina guaiko errealitateak baduz, leheneko egin zaitik usteko hori. Jonden eta udan, izan da, Biarnon, zen Giako mendiko laborarien eta biltzare bat. Eta Zuduest egunkarian, eman dituzte zenbaki batzu. Eta erraiten zuten, Pireno Atlantiketan kokatzen dela, mendialdeko guaiko, Frantzian guai diren mendialdeko laborarien eunaineko 25. Laudena. Orai. Eta mila bedatzen eta hitan hogeian, berdina, 2.600.000 mendiko laborari? Ez, osotasunin, laborariak, eta mendian, kasik 600.000. Laudena. Eta hogeiek. Ez. Frantziako laudena, Pireno Atlantiketan. Mendikoak. Mendian bizi diren laborarien. Frantzia osoa. Laborantzatik mendian bizi dien laborarien laudena hemen da. Pireno Atlantiketan. Eta hori pixka eta da, kusiz Frantziako mendien edadura. Eta baditut beste gauza bat egiten zuten ere, Pireno Atlantik zela lehenbiziko departamendua gazten instalazioari buruz. Baina gazteak instalatzen dira gehienik mendian. Eta xekatu ditut emezan xifre batzuk, guaiko zenbakiak, eta mendialdeko kantonamenditak usteko nun bada kokatzen diren guai mendi aldeko laborariak. Eta hartu ditut Biarnoko 4 kantonamendu, Larraz, Arrudi, Akuz, Aramitz, eta laboriek Larrazen gelditzen dira 129 laborari, kantonamendu batenako. Arrudin 221, Akuzen 122, Aramitzen 129. Oro, 611. Eskolegian hartzen ditut 4 lehenbiziko kantonamendiak, atagatzen badira 218. Maulen 434, Garazin 420, Baigorin 433, 4 kantonamendu horiek elgarri lotuta, 1625. Biarnoko 4 kantonamendutan 600 eta dielaik, eskolegian badira 1600 eta zamai. Eta berdina, Ioldin, badira, ez da Ioldi dena mendian, baina Ioldin badira 426, eta Espeletare parte mendian dena, eta hane gelditzen dira, 228. Eta horren, beheraka da araua, beheraka da, Biarnon, baniteanek xifrak 8 urtetakoak, azken 2000-tik eta 2008 eratekoak. Eta Larrazen jauksi dira, 8 urtez, eunaineko 16 ez, eta Arrudin eunaineko 11, Akuzen eunaineko 16 ez, eta Hamitzen eunaineko 14 ez. Eta eskolegian, atagatzen eunaineko 7 erdi, Maulen 7 eta 4, Garazin eunaineko 6 eta 4, eta Baigorin eunaineko 5. Eta Espeleta da, oikienik jadok izan dina, 8 urte horietan hasteko, hana eunaineko 1 eta 7 dira apatzen. Odean, jale, pentsatzen dut, eta odean, pitoin denboran egin den lanak, pitoin denboran egin zen, inkesta horrekin eta eman zen inagosaldia, nahi bada, konpazion etxetateko bidien egiteko eta ekipamendien egiteko, uste dut, ba politikoak eta ba laborariak mugitu zirela, eta horrek
badiela zait ikustekorik, guai dukun egoera hontan, eta mendiko laborariek dute eta oikienik egun iadokitzen. Pitoin ahangura handia zelaik eta mendia hilen zela, mendia lehenik hilen zela, hale pentsatzen dut, harek egin die lanak badila zaitik ustekorik eta egun baikoa dela. Hala ere, ordeane, behiti abitu zen ekialdetik lehenik, eta emekio jausten zen, eta mendealea tunat, beti segitzen du. Hala ere behiti aigira. Hala, behar da egan. Guru hori dena behiti. Behiti aigira, baina mendiak du, menditajek dute, menditajak jazartu dira, eta menditajak dute hoikinik gabukitzen. Bizenbaki, inkesta hontaik elkitzen dienak. Zesua zenbaki emamea, bai. Ordian, demografiain desoreka. Ordian, 15 eta 20 urte arteko gaztetan, bazien ataratzen, 34 mutiko, 37 neskatila. 20 urtetaik eta 30 urte arteko adinian, bazien eta 45 mutiko, eta 34 neskatila. Erdia. Eta mendiguzian, ber movimentia da. Oso tarzenin. Bihar not Euskal Herria biak. Hala, besteik ez. Hasteko, esker. Esker egin du, ziztela hon eskapa, bada edateko sortza, bizkotxa bat. Eta bakarrik gogartazteko iten dien ikastaldi, indien ikastaldi horien mundurian, nola argumentazio bat ateatzen deno, esplikatzeko, dena xifre, untsa esplikatuik, hau ikusten dugu, formakuntza zen den, Ikarte baten formakuntza. Beraz batuzia hori gilean, hori ikitoik, hori pagatuz merke, dien balioin arabera, ez utz. Hil esker. Ikusiz ez utz.